rockaren historian ezinbesteko inflexio puntua ere. Izan ere, generoaren ibilbidea aldatu zuen, bere garaian Led Zeppelin lauk egin zuen bezala. Albumak Axl Rose abeslariaren ahots eta horro emblematikoa aurkeztu zigun lehenbiziko aldiz, baita Slash gitarristak abestien soinuari gehitu zion blues sentimendu eta punk dinamismoaren injekzioa ere. Funk elementuak txertatzen dituen atal erritmiko bat ere topa dezakegu, bereziki entzun berri dugun Welcome to the Jungle bezalako abestietan nabarmentzen dena. Emaitza, bere hamarkadako metal bandak gainditu zituen musika talde bat izan zen. Sinergia horren gailurra Paradise Cityren azken 2 minutuetan nabarmentzen da. Une horretan, Guns N' Rosesek bere garaikidekiko nagusitasun eztabaida ezina erakusten duelako. Dena den, taldea bera ere desente kritikatua izan da. Onak zirelako, bai, baina eurak ere sinetxiegia zutelako hori. Horri dagokionez, Axl Rosek rockaren estenari buruz hausnartu izan zuen hainbat elkarrizketatan, generoko talde askoren intentsitate emozional falta kritikatuz. Bere hitzetan, rock talde asko ahulegiak omen ziren sentimenduren bat edo emozioren bat izateko. Batira, Axl, zuk esaten badezu, ez dakit ba. Horrez gain, batez ere Axl Rose askotan izan da kritikatua bere matxismo eta arrazismo kutsuarengatik. Horrek ez dio, hala ere, euren lehen diskoari balio musikalik kentzen nik uste. Goazen aurrera.
Joe Strummerrek, The Clasheko buru eta abeslariak, behin elkarrizketa batean aldaketa sustatzeko aukeren aurrean ezkor zela adierazi zuen, baina hala ere saiatzeko erabakiari eutsi zion. Dualtasun hori taldearen izen bereko The Clash albumean islatu zen, energia eta kritika sozialaren uholde gisa aurkezten dena. Career Opportunities abestian langabezia jorratu zuten, White Rioten arraza kontuak eta Clash City Rockersen autohausnarketa oraintxe entzun dezuen abestian. Taldeak soinu gordin eta zuzena lortu zuen bere 77ko debut honetan, aurrerantzean zigilu bereizgarri bihurtu zena. Albumeko gitarren lanaren zati handi bat Mick Jonesek egin zuen, taldeko gitarra joleak alegia, eta etzen batere profesionala bere instrumentuan, baina Strummerrek uste zuen estudioko perfekzio teknikoak etzuela bat egiten punk esentziarekin. Eta egia esan, bete-betean asmatu zuen hori egitearekin. Horrek, konpromiso sozialez betetako letrekin batera, The Clash garaian sortzen ari zen punk mugimenduaren ahots zintzoenetako eta konprometituenetako bat bihurtu zuen. Albumaren estatu batuetako bertsioak erresuma batuan argitaratu eta 2 urtera ikusi zuen argia, eta aldaketak izan zituen abestien zerrendan. Complete Control kantua gehituta, diskoetxeen manipulazioak kritikatzen dituen kantua, taldeak musikaren industriarekiko duen atxekabea islatzen duena. 2 bertsioen arteko aldeak gorabehera, The Clashen ikuspegi erradikala, mugak gainditzen dituen argitasun batekin komunikatzen da. Punkaren aitzindari gisa duen ondarea, mezu argi batekin eta aldaketarako misio batekin sendotuz. Informazioaren aria naiz irratian. Saloa Badiola. Egunon, Euskal Herria goizeko 7 dira, abenduak 18 ditu, osteguna da, ongi etorri naiz irratira. Guggenheim Urdaibai Stop plataformak agerraldia egin du Gernikako Astaran museoaren proiektuarekin aurrera ez jarraitzeko hartutako azken erabakia ospatzeko plataformatik. Eider Gotxik argi utzi du herritarren presioa eta oposizioa izan direla proiektu hau gelditu dutenak. Horrezek gerarazi du Guggenheim Urdaibai proiektua. Herritarron presioak, herritarrok kontra egiteak. Busturialdeak etzetz esan du. Euren ingurua eta eskualdearen etorkizuna defendatzeko lanak ez duela amaierarik adierazi du, baina orain ospatzeko unea dela. Horregaitik otsailaren 7 Gernikara joateko deia egin dute jaigiroan herriaren garaipena ospatzeko. 50 pentsiodun inguru 24 orduko itxialdia egiten ari dira Koroatzearen Elizan. Gasteizen pentsio minimoen osagarri bat lanbide arteko gutxieneko soldatarekin parekatuz eta pentsio horiek banaka aitortu eta aplikatzea eskatzen dute. Bueno, hemos hecho unos cálculos de pensión, de la subida de las pensiones, que ha sido como un 9 y pico %, pero en los mismos años, mismo tramo de tiempo, la bolsa de la compra ha subido en un 36%. Aste honetan Nafarroan egin duten bezala Iridia Giza Eskubideen Defentsarako Zentroko eta Giza Eskubideen Behatokiko ordezkariek polizia kontrolerako mekanismo independenteak txosten aurkeztu dute Gasteizko Legebiltzarrean. Txosten horretan Euskal Autonomia Erkidegoko batzordeak poliziaren kontrolean dituen gabeziak aztertzen dira eta baita ofizioz jarduten dituen mugak ere eta hobekuntzak proposatu dituzte. Lakuako gobernuak errenteriari eskaini dio alokairuko 200 babes ofizialeko etxeren sustapena bere gain hartu dezala. Horretarako Euskal Trenbide sarearen kotxetegi izandakoak lagako dizkie. Gipuzkoan azken 20 urteetan egin duten erakiketa handiena litzateke 33 milioi euroko hain zuzen ere. Denis Itxaso. Eta kasu honetan, Eusko Trenbide sarearen kotxetegiak, aintzineko kotxetegiak, errentearen mesedetan jartzen dugu alokairuko parke publikoa handitzeko eta 170-200 etxebizitza tarte horretan halako proiektu, kalitate handiko hirigintza proiektu arkitektoniko bat garatu ahal izateko.
Bat-batean jaialdiak 2 ordu baino gutxiagoan agortu ditu promozio prezioan ipinitako 2000 sarrerako kupo osoa Euskal Herriko gazteen artean proiektuak izan duen harrera ezin hobea berretxez. Jaialdiak urtarrilaren erdialdean iragarriko du kartel osoa eta baliteke Gabonetan ezustekoren bat egotea. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Aparteko arazorik ez, Euskal Herriko errepidetan eguraldiaren iragarpena Iker Ibarluzaren askotik. Eguraldi lasaia nagusituko zaigu, naiz eta egunaren amaieran aldaketa batzuk izango diren. Goizean behe-lainoa agertuko da hego isurialdeko hainbat txokota, baina bereziki Araba eta Nafarroa hegoaldean, eta bertan gainera iraunkor xamarra izango da, naiz eta goizean zehar pixkanaka jasotzera egingo duen. Gainantzean goi mailako hodei finak ikusiko dira zerua, baina giroa ederra izango da. Arratsaldeko lehen orduetan lurralde osoan erdi eta goi mailako hodei batzuk ostarte zabalekin tartekatuko dira eta oso eguraldi polita izango da, baina arratsalde erditik aurrera mendebaldetik barrena erdi mailako hodeiak ugarituko dira, azken orduetan zeru esteliko da eta gau partean jada Bizkaia eta Araba mendebaldean zaparradatxoren bat edo beste ere izango da. Hego-haizeak protagonismo irabaziko du, zakar edo oso zakar joko baitu, bereziki kostaldean eta lurraldearen ekialdean, hau da Gipuzkoa ekialdean, Nafarroa ipar partean eta iparralden. Temperatura minimoek eta maksimoek gora egingo dute, minimoak 5 eta 12 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantauriar isurialdean 13 eta 17 gradu bitartean, eta hego isurian 9 eta 14 gradu bitartean. Temperatura freskoenak ohiko den bezala, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Eskerrik asko Iker, goitzeko 7 eta 5 minutu jotzear. 4:30 Master Laboral Kutxa txapelketak final berria izango du igande honetan. Amaia Aldaik eta Enara Gamindek neurtuko dituzte indarrak Gernikako Santanape pilotalekuan. Bizkaitarren arteko leian, Dimoztarrak bere 4. txapela bilatuko du Kaiolan, 18 urteko Laukiztarrak falta zaizkion txapel bakanetako bat eskuratzeko borrokatuko duen bitartean. Naiz irratitik ere bertan izango gara, eguerdiko 12etan hasita, Nora Mendizabal pilotaria, Ane Urkiri naizeko zuzendaria, eta nineu Jon Garate ariko gara kontakizun lanetan. Bizi gurekin 4:30 Master Laboral Kutxako finala, abenduaren 21ean, eguerdiko 12etan, naiz irratian. Bertsozaleak zarie, kotxean zoazie Bizkaiko bertsolari txapelketako finalera. Onik heldu zarie, baina konturatu zarie denboran atzera egin dozuela eta mende honen hasierako final batean zagozie. Ez, mende hasierako ez. 2025ko Bizkaiko bertsolari txapelketako finala izango da larunbat honetan, eta naiz irratian zuzenean jarraitu alko duzue. Aitor Bizkarra Ruiz. Aitor Etxebarria Zarraga Gabiola. Gorka Pagona Barraga Agorria. Jone Uria Albizuri. Oiana Bartra Arenas. Onintza Enbeita Maguregi. Saber Altube Sarreon Handia. Zabat Gaiete Beitia Abaroa. Larunbata abenduak 24:00 hasita, Bilboko Kasillatik, Eli Pagola, Andoni Rekondo eta Eneko Abasoloren eskutik. Taia hurrengoan agertzen garen etorkizunea. Bizkaiko bertso finala, naiz irratian. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua. Dantza hauez ukatu, dantza dezagun gubiak katxalin.
Goizeko 7:08 ditugu eta goizero egiten dugun bezala, bagoaz Euskal Herriko txoko ezberdinetara gaur osteguna izanik Atarrabia eta Legazpi alderakoaz. Egunon, Patxi eta Alonso Frances. Egunon. Egunon, dikote. Egunon, zer modu zabiltzate, ongi osteguna? Bai, ongi, asteburua prestatzen eta bai, gustora. Gogoekin asteburua iristeko. Bai, ez da, esango nuke denak abiltzala berdintxu asteburua prestatzen, eta, jaiak ditugu aurretik ere. Zuek, hor zabiltzate ere, horren prestakuntza lanetan, edo kontu berezerik ez duzu egiten gabonetan? Bueno, Luberriak hortxe hurbil dugu eta otorduak prestatzeko eta erosketak egin behar dira eta horretan gabiltzatzen da. Donen astea azkar etorriko da. Bai, prestatzen bai opariak, bai bazkariak, bai, janaria erosten, bai, prestakuntza handiak. Bai, zurrunbilo hori izaten da, ez? Badirudi, abenduak 18 gaur, baina konturatu orduko helduko zaigu. 24 ere. Pentsatzen duguna baino, azkarrago gainera asteburua tarteko izan da, beraz, orain, hori esek kontuak, baina ez dira gabonak. Gaur aipatu nahi ditudanak, Patxi eta Alonso, ez dakit, irakurri duzuen, edabideetan, edo Donostiako epaitegian hasia dela dagoeneko, zestuako 6 bizilagunen aurkako epaiketa kontua, kuriosoa da, indarkeria matxistaren aurrean, elkartasuna adieragaztek auzipetu dituztelako, zestuako 6 bizilagun horiek tartean, zestuako alkatea bera Mikel Arregi ere bai, orain dela urte batzuk, emakume batek bere bikotekide hoia salatu, eta bere bikotekide hoiak berari salaketa jarri, eta bere beste kide batzuei ere, berari elkartasuna adierazteagatik, beraiek ere salatu ditu auzitegietara heldu arte kontua. Fiskaltzak eta akusazio partikularrak 4 eta 5 urte arteko espetxe zigorrak eskatu dituzte, 5 urte bikotekide hoiarentzat eta alkatearentzat, eta 4 urte gainerako 4 auzipetuentzat. Eta horrez gain, 30.000 euroko isuna, urruntza egindua, eta 40.000 euroko fidantzak ezarri dizkiete. Ez dakit, harrigarria gaur egun 2025an, 2026an sartzear gaudela kontu honekin aritzea? Ez da harrigarria. Eguneroko jana da indarkeria matxistaren berriak eta noski, hori auzitegietara jo ezkero, hor oso atzerakoiak dira, hor jendeak eta olakoak entzun behar ditu, bai. Nik ez neukan ideiarik, ez neukan entzun, ez da irakurrita, baina bai, harrigarria Patxik esaten duen bezala. Horrelako garaietan, eta horrela ibiltzen gara oraindik. Bai, alaxe da, apur bat argitzearen, salaketa jarri zuen gizonak, berak esaten zuena zen, bere moralaren aurkako delituak egin zituztela, elkartasuna adirazi zuten kide feminista hauek, mugimendu feministak, argi dago, elkartasuna ez dela delitua ebatzi duela, oraindik, ikusteke ez, auzitegiek, zer esango duten, epaiketak jarraituko duelako, igandean gainera mobilizazioa jendetsu ere egin zuten, zestoan bertan, egoera nahiko tentsionatuta dago, baina horrez, sartu dira jokoan auzitegiak. Auzitegiak ez dakit zenbaterainoko fidagarritasuna ematen duten, hor hainbeste biderrez, Euskal Herriko mugimendu feministak ere salatu duelako,
auzitegiak ere badirela sistema patriarkalaren egituraren parte eta sistema hori erreproduzitzen duten aparatuak direla. Zer espero daiteke kasu honetan? Honena, behintzat ez, prest egon behar dugu, hortik etorriko dena ez dela bat ere aurrerakoia izango, eta zigortuko dituzte, Bai, esaten duzuen bezala, azkenean da epaitegia kontinuistak dira, eta oso zaila da horrelako sententzia baterako zerbait aurrerakoia egitea. Orduan, komentatzen duzuena, segurazki kontinuista izango da eta zigortuko dutela. Esango zenukete beraz, elkartasun feminista kriminalitzatuko dutela? Bueno, besteraino ez da izango, baina bai, oztopoak jarri, bai, beraien aldarrikapenak plazaratzeko, beste oztopo bat, gainetik. Bai, hori da. Oztopoak jartzea. Bueno, badirudi edo bentsat espero da gaur amaituko dela epaiketa, azken akusazioekin, beraz, bueno, ikusiko dugu, epaiketa honek ez emaitza ematen duen, erantzuna ere zein izango den. Eta gaur puntual amaituko dugu Patxi eta Alonso, goizeko 7 eta 15 minutu kontu asko ditugu aipatzeko eta gaurkoan, beraz gaur ezin luzatu. Gabon zoriontsuak izan, ondo pasajaiak, eta Gabonen ostean bueltatuko gara. Ongi pasazuek ere, Gabonak eta ongi hasi datorren urtea. Bai, eta beti disfrutatu egunak. Zuek ere bai, Patxi eta Alonso, mila esker, aio. Aio bai. Agur. Informazioaren aria. Aztegak aldatzen, edertzen, kaltetzen, bora ari da dena eraldatzen, alako baldintzen, menpean kokatzen. Goizeko 7 eta 16 minutu ditugu inposizio instituzionalari garaitu izana ospatzeko deia egin du Guggenheim Urdaibai Stop plataformako otsailaren 7 garaipen jardunaldia deitu dute gizarte antolatuak instituzioen gehiegikeriak gainditu ditzakela balioan jartzeko. Horrezek gerarazi du Guggenheim Urdaibai proiektua. Herritarron presioak, herritarrok kontra egiteak. Busturialdeak etxetxe esan du. Guggenheim Urdaibai Stop plataformako ordezkariek deitoratu dute museoa bertan bera uzteko erabakia interes pribatuak dauzkan patronatu baten eskuetan. Utzi izana, alaber argudio sinplistak erabiltza aurpegiratu die Eider Gotxi plataformako kideak naiz irratian. Hasieratik badakigu proiektu honen bideragarritasuna ez dela erreza, ez dela posiblea, hitz horiek soberan daude. Herritarrak eskara tontoak eta tontotzat hartu nahi izan gaituzte. Bizkaiko Foru Aldundiak ala Eusko Jaurlaritzak jarrira inposatzaile eta zurruna izan dutela azaldu dute. Berdin zitzaiela herritarren iritzia. Horiek ala ezin izan dutela zientzia legea eta gizarteak argitara emandako errealitatea gainditu ospatu dute. Hau ipagai izan dituzte instituzioek orain artean baliatu dituzten argudioak, besteak beste biosferako kalteak. Urdaibai biosfera reserva babesten duten legeekin ezinezkoa da proiektu hau bideragarri izatea. Naiz eta agintariek, behin eta berriro saiatu diren lege horiek saiesten. Bestalde gogora ekarri dute, halako proiektu batek ez duela eskualdeko egoera sozioekonomikoa aktibatuko, kontrakoa gertatuko zela azaldu dute. Horrelako
egindako egitasmo batek ez du inondik inora gure eskualdearen egoera sozioekonomikoa suspertuko. Alderantziz, prekarietatea eta gure nortasuna galtzera kondenatuko gintuzke. Ingurua defendatzeko jarduna ez dela amaitu berretsi dute. Zehazki Muruetako ontziolarekin zer gertatuko ote den galdetu dute Guggenheim Urdaibai proiektua bertan bera gelditu delarik, uste dute instituzioek ez dutela ontziola kentzeko interesik izango. Eta momentu honetan 50 pentsiodun inguru itxialdia egiten ari dira 24 orduz Koroatzearen Elizan Gasteizen, Arabako hiriburuan eta Iruñan egitekoak diren manifestazioaren aurretik. Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak deitutako manifestazioa egin dute Gasteizen asteazken honetan. Nafarroako hiriburuan ere mobilizazioa egin dute parlamentuaren aurrean egindako elkarretaratzean talde parlamentario guztiei zuzendutako idazkia erregistratu dutelarik. Arrazoiak antzekoak dira, pentsio minimoen osagarri bat aldarrikatzea, lanbidarteko gutxieneko soldatarekin parekatuz eta pentsio horiek banaka aitortu eta aplikatzea. Inflazioa pentsioek baino gehiago igotzen dela salatu dute pentsionistek. Pues es miseria para casi 100.000 personas y hemos hecho unos cálculos de pensión de la subida de las pensiones que ha sido como un 9 y pico %, pero en los mismos años, mismo tramo de tiempo, la bolsa de la compra ha subido en un 36%. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoaren kasuan, EAJak eta PSek herri ekimen legegilea baztertu zuten eta 2026ko aurrekontuetan ez da partida ekonomikorik egongo gutxieneko pentsioak osatzeko. Elkarretaratzeko partaideek ezin dutela itxaron esan dute. Y esa gente no puede estar esperando a que el año que viene tal, porque aquí la vida se nos va. Nafarroan ordea, gobernuaren eta EH Bilduren arteko akordioari esker, 1.100 eurorainoko gutxieneko pentsioen osagarria egingo da 14 ordainsaritan. Gutxieneko soldata igotzeko helburuz jorratu dituzten bide guztiak baztertu dituztela eta 2026ko martxoaren 17an greba orokorra deitu du Euskal Gehiengo Sindikalak. Michel Lakuntza, elako idazkari nagusiak aletu ditu nahi zilategi. Lanbidarteko gutxieneko soldateko helburuari tinga eusten diote Labestea eta 3 sindikatuek indar batuz greba orokorrera deitu dute datorren urteko martxoaren 17irako. Hainbat sektoretatik sindikatuei elkarrizetaren aurrean gatazka lehenestea egozten dieten arren. Martxan jarri duten prozesu bakoitza blokeatu dietela kritikatu du ELA sindikatuko idazkari nagusi Michel Lakuntzak. Guk martxan jarri genuenean gutxieneko soldataren aldeko borroka honetan lortu nahi genuena hau zen, hain zuzenetan batez ere soldatak gora tiratzea eta batez ere bajuen prekaritate hortan dauden langile hoiena, ez? Eta ez dute entzune, zegin duzen guztia bukaerara iritsi nahi zuen konexioa indiatenean, baina bi bide aukeratu ditugu eta bi bide hoiek oztopatu edo prensarrekoan esan nuen bezala, martxan jarri genituen bide guztietan ateak itxi dizkigute. Beraiek jorratutako legezko bide oro blokeatu ostean, hipokrisi huts iruditzen zaio Lakuntzari orain patronalak berak edota Hego Euskal Herriko gobernuek elkarrizketa lehenestea eskatzea. Uste dut hipokresia handia dela, egunotan hitz egiten ari garena, aste honetan ere Mikel Torresen hitzak entzun ditugu, eta ez dakit, nahi oso daigarria egin zait, ikusi dugun, eta jakinda ere planteatu ditugun bide guztiak legalak direla, elkarrizketarekin lotuta dela eta negoziazioarekin lotuta dela eta denetan itxi dizkigutela ate horiek, hitz egitea orain elkarrizketari buruz ezer gertatu ez balitz bezala, uste dut hipokresia hutsa dela eta agerian uzten du ere bai ez dakatela inongo alternatibarik planteatzen dugun aldarri honen aurrean. Bildu direnean, gutxieneko soldataren gai atera bezain pronto Konfebaskeko ordezkariek alde egin dutela salatu du Lakuntzak.
Ez da, ez ustekorik ordea berarentzako, haren ustez, frogatuta baitago Araba, Bizkaiko eta Gipuzkoako patronalean nagusi den autoritarismoa. Hirutan atea itxi digute, eta baina eta berriz esan diegu, honetaz hitz egingo da, eta honetaz hitz egin beharko dugu, eta seri beharko duzu da, eta bestela jarraitu beharko dugu sindikalki eta politikoki presionatzen patronala mai batean esartadin, ez? Eta ez da berria, esan nahi dute Confebask ezagutzen duen edonork badaki zein den bere posizioa, oso posizio autoritarioa, guk askotan esaten dugu Confebask da, Europako patronalik autoritarioenetariko bat. Eta gogoratu behar dugu, 2014an martxan jarri zuten ekimen baten bitartez, Rajoyren gobernuan prozesu bat ELA eta LAB ilegalizatzeko. Eta ilegalizazioaren argudioa zen, ez zitzaiela gustatzen, gu auzi politikotan aritzea hau da. Nafarroan are eta ezkorragoa da egoera, zen patronalak edozein negoziaziori uko egin diolako eta bide horretan gainera UGT eta Komisiones Obrera sindikatuen babesargia dute. Eta hori da, hau ez da berria Nafarroan gertatzen dena kontutan hartzen baldin bada, azkenengo 30 urtetan eman den realitate bada, eta konzertazioa eta eredu sindikal eta patronal propioa sortu da Nafarroan, hemen bideratu dira finanziazio publikotik kantidade handinak, Nafarroa hortan izan da hori, gehien elkarrizketa sozialaren eredu hori gehien finanziatu den erkidegoa izan da estatuan, ez? Eta beste hori izan da, ELA eta LABen kontra egiteko, ez? Aste honetan Nafarroan egin duten bezala, Iridia giza eskubideen defentsarako zentroko eta giza eskubideen behatokiko ordezkariek polizia kontrolerako mekanismo independenteak txostena aurkeztu dute Gasteizko Legebiltzarrean. Txosten horretan, Euskal Autonomia Erkidegoko batzordeak poliziaren kontrolean dituen gabeziak aztertzen dira, baita ofizioz jarduten dituen mugak ere, eta hobekuntzak proposatu dituzte. Lander Martínez. Nafarroan agerraldia egin eta 24 ordura Gasteizko Legebiltzarrean egin dute polizia kontrolerako mekanismo independenteak txostenaren aurkezpena Anaiz Frankesa Griso Iridia giza eskubideen defentsarako zentroko zuzendariak eta Agus Hernan GEP eatokiko koordinatzaileak. Legebiltzarrean eginiko ekitaldian, Euskal Autonomia Erkidegoko poliziaren kontrol eta gardentasun batzordean jarri dute arreta. Anaiz Frankesa Grisok erakunde hau aitzindaria dela nabarmendu du. Ez baitago Espainiako estatuko beste inon, baina haren existentzia hutsak ezinbestekoa izanik ez duela eredu horren arrakasta bermatzen ohartarazi du. Iridiako zuzendariak ere positibotzat jo du Euskal Autonomia Erkidegoak torturatutako milaka pertsona daudela onartu izana. Agus Hernanek egindako lehen oharraren arabera, poliziaren kontrol eta gardentasun batzordeak oso mugatua du ofizioz jarruteko gaitasuna eta pertsona baten heriotza edo lesio larriak gertatu diren kasuetara mugatzen da, partikularren kexei erantzuteko aukera gutxi izanik. Txostenaren araberan batzordea segurtasuneko sailburuak eskatuta esku hartzen du, eta horrek teorian autonomia funtzionala izan arren, praktikan polizia egituraren eta jaurlaritzaren guztiz menpe egotea eragiten du. Batzordearen osaeran gainera ertzaintzako bi kide daude. Txostenaren egileen iritziz, independentziaz jarduteko gaitasuna ziurtatzeko mekanismorik hartzen ez den bitartean, ezin da batzordearen autonomia hitz egin. Horregatik, arau hauste administratiboaren biktimaren figura sortzea eta estatus horri edukia ematea gomendatzen dute, Euskal Administrazio Publikoen zigortzeko almenari buruzko legean agertzen den bezala. Eta horrekin lotuta, autoritate agentearen egiazkotasun printzipioa mugatzea gomendatu dute. Era berean, Arartekoaren legea erreformatzea proposatzen da, monitoretza ekimenak gauzatu ahal izan ditzan eta informazio eskaerei erantzun beharra izan diezaien. Laburbilduz, Iridiak eta G behatokiak beharrezkotzat jotzen dute kontrol eta gardentasun mekanismoak oroar berrikustea, gainjartzea eta bikoiztea saiestuz, batzordearen independentzia eta neutraltasuna indartzeko helburuarekin. Euskal Herria Bilduk txostenean egindako lana eskertu du, bestalde PP eta Vox ez dira pozik atera agerralditik eta ertzaintzari eraso gehiago daudela batzordean jartzen diren salaketak baino azpimarratu dute. EAJak ere ez du balorazio positiborik egin. Euskal Autonomia Erkidegoak behintzat kontrol erakunde bat duela berretsi dute.
Eredu poliziaren aldaketa proposamenak urduritasuna sortu du jeltzaleengan. Lakuako gobernuak errenteriari eskaini dio alokairuko 200 babes ofizialeko etxeren sustapena bere gain hartu dezala. Horretarako Euskal Trenbide sarearen kotxetegi izandakoak lagako dizkie. Gipuzkoan azken 20 urteetan egin duten erakiketa handien alitzateke 33 milioi eurokoa hain zuzen ere. Itxaso Leon. 170 eta 200 etxebizitza babestu artean egingo dituzte eta alokairuan jarriko dituzte herritarren eskura arrazoizko prezioan. Susana Garzia Txueka mugikortasun jasangarriko sailburuak egin dio eskaintza udalari, berez lurra lakuaren gobernuaren jabetzakoa baita. Eta kasu honetan, Eusko Trenbide sarearen kotxetegiak, aintzineko kotxetegiak, errendiaren mesedetan jartzen dugu alokairuko parke publikoa handitzeko eta 170-200 etxebizitza tarte horretan halako proiektu, kalitate handiko hirigintza proiektu arkitektoniko bat garatu ahal izateko. Denis Itxaso Lakuako etxebizitza eta hiri agenda sailburuak eta Aizpea Otaegi errenteriako alkateak lan bilera bat egin dute asteazken honetan, bi erakundeen artean udalerriaren bizitegi tentsioari aurre egiteko adostutako 3 urteko ekintza planaren, lankidetzaren eta jarraipenaren markoan. Hain zuzen 2024ko urrian Lakuako gobernuaren agindu bidez tentsionatutako bizitegi merkatuko eremu izendatu zen errenteria eta 2025ko urtarrilaren 30ko boen jaso zen haren izendapena. Horrela, eremu tentsionatu izendatutako Euskal Herriko lehen udalerria bilakatu zen. Errenteriak oso lurzoru gutxi dauzka erabilgarriak izan daitezkenak eta duen lurzoru apur hori etxebizitzak eraikitzera bideratu behar dugu lehentasunez. Horregatik, udalerri tensionatuetan, eta errenteria hala izendatuta dago, ambizioz jokatu behar dugu lurzorua, proiektua eta inbertsioa zentzuzko epeetan garatu dezagun. Alkatearen oniritzia laster izatea espero du sailburuak hiri antolatzeko plan orokorraren aldaketa puntuala idazten hasteko, aldaketa hori izapidetzeko eta errenteriaren etorkizunerako funtsezkoa den eragiketa hori posible egiteko beharrezkoa baita. Errenteria bezala Arrasatere etxebizitza merkatu tentsionatu izendatua izatear dago. Udalako har baten bidez jakitera eman duenez asteartean argitaratu zuen Lakuako gobernuak izendapenaren aldeko ebazpena eta ondorioz abian da prozesuaren azken urratsa. Informazioaren aria. Goizeko 7 eta 31 minutu dira, guazen gaurko garaetan aitzen editorialarekin. Erabakiona, arrazoi faltsuak eta bidezko eskaerak. Guggenheim Bilbaoko patronatuak Urdebain Guggenheim handitzeko proiektua geldiarazteko hartutako erabakia zuzena da, hainbat arrazoi direla medio. Arazoa da, atzo erakundetako ordezkariek erabaki hori hartzeko azaldu zituzten arrazoiak, ingurumen kalteak, gizarte babesik eza, bideragarritasuna, legezkotasuna, lurren egoera, edota epeak orain arte kontrakoa defendatzeko bihurritzen ziren berberak direla. Funtsean, ezer ez da aldatu, erabakia izan ezik. Horregatik ez da erraza jakitea zer kalkuluk bultzatu duen EAJ halako aldaketa egitera. Horrelako jarrera aldaketa batek ospe krisi bat dakar. 17 urte temati dira, promesa asko bete gabe, beste aukera batzuk alde batera utzi duen apustu huts bat, eta orain, onartu behar dute esaten zutena, benetan zigortutako eskualde batentzat aukerarik onena zela, ez dela bideragarria. Museo bat egin nahi zuten lekuan, zirku bat egin dute. Hala ere, krisia nahiko moteldu da. Lakuako gobernuak komunikabide batzuen bidez, EITB-tik hasita, egin duen kudeaketa komunikatiboari esker. 2 aste zeramatzaten atzo gertatu zena, logikoena, naturalena zela ikustarazten. Erabakia publiko egin zutenean, batez ere Elisabete Etxanobe Bizkaiko aldun nagusiaren ahozko eta hitzik gabeko izkeragatik ez balitz badirudi lehengo eta oraingo arduradun instituzionalek dena ondo egin dutela.
Logikoa da Etxanobe izatea Maitekorrena, bere aurrekoarengandik heredatu duelako. Horien artean Imanol Pradales lehendakaria eta Unai Rementeria BBK Fundazioko lehendakari berria. Eskuetan erretzen jarraitzen duen patata beroa, Busturialdeak Euskal Erakundeen politika sozioekonomiko erratikoaren erruz jasaten duen babesgabetasuna. Biztanleak pozik agertu dira erabakiarekin, proiektu kaltegarri horren aurkako gizarte mugimenduaren paper aldarrikatu dute eta erakundei eskatu diete proiektu serio, bideragarri eta eraginkorretan inbertitzeko eskualderako. Honen alitzateke, baina horretarako gogoeta bat egin bat dute, oraingoz jendaurrean egin nahi ez dutena. Eta zalak errepasatzen hasiko gara egunkarietik, egunero bezala etxetik. Titularrak hauxe dio, Zerdanek karguei uko ekin dien eta bere rola subiranistei leporatu die. Kaldere askori erantzunez arren, Santos Zerdanek bere burua konbentzimenduz defendatu du senatuan eta ziurtatu du ez dela ustela. Bestalde, prentxaurrekoa eman zuen atzo Guggenheim Urdaibairi Stop plataformak momentuko argazkia dator gaurko azalean Guggenheim Urdaibairen aurkako garaipen herrikoia ospatzeko deia egin dute. Berriak ere hildo berdinetik, azaleko argazkia prentxaurreko osteko ospakizuna. Titularrak bestalde hauxe dio. Zestoako gizarte zerbitzuek modu partzialean jokatu zutela deklaratu duela Arartekoak. Deiaren titular nagusiak dio Osakidetzak 21 ambulatorio gehituko dituela eta gurutzeta basurtu eta galdakao handituko dituela. Osasun sailak 1.600 milioi inbertituko ditu 2030 arte bere azpiegitura eta ekipamendu programan. Eta argazkian Elmagoz de Oz saioko artista batzuk ume batzuekin izan ere protagonistek Bilboko ospitalean zeuden aurrak bisitatu zituzten atzo umetako argazki umetako batekin agertzen dira argazkian esan bezala. Gipuzkoaragoaz, Notizias de Gipuzkoak dio, Osakidetzaren 2030ko planak 11 ambulatorio berri aurre ikusten dituela Gipuzkoan. Ikusten duzuenez, gai berbera hautatu du Notizias taldeko egunkari honek ere. Eta Notizias taldearekin jarraituz Diario de Notiziasek dio, Zerdanek esan duela ez dutela mezurik aurkituko Nafarroan obrak kontratatzeari buruz. Argazkian futbol kontuak, Osasunak Hueskaren aurkakoa izan zuen bart eta irabazi. Eta Diario de Navarran Zerdanen argazki bat nabarmentzen da. Zerdanek bere errugabetasuna aldarrikatu duelako, baina inguruko kontratuei eta Serbinabarri buruz isildu egin dela. Bertan esan du, errugabea dela, ez dela ustela, eta lehenago edo geroago egiaztatuko dutela hori. El Correoren bi edizioak guztiz desberdinak dira gaurkoan. Bizkaikoan titularrak dio, Osakidetzak Galdakao, Basurto eta Gurutzeta handituko dituela, eta 21 osasun zentro irekiko dituela Euskadin. Argazkien, tren baten barrualdetik kanpoaldera ikusten dena, eta kasu honetan kanpoaldean Urdaibaiko biosfera. Eta Arabakoan argazkia da nagusi, Alabesek ere partida izan zuen atzo, Sevillaren aurka, eta irabazi bat eta huts titularrean aldiz, hause, Jainagak Talgoren egoitza Arabara leku aldatu duela, enpresaren buru jarri bezain laster. Informazioaren aria. Naiz irratian, zure ahots mezuaren zain gaude. Hartu mugikorra, sartu WhatsAppen, grabatu eta bidali 644-632-99 zenbakira parte hartu ahal izateko. Piztu, entzun, Naiz irratia.
There's a time for the dinner, time for the lunch, a time for the shower, and a time to wake up, a time for the day, time for the night. But the only thing I know is that I'm losing my time. Time for the dinner, time for the lunch, time for the shower, and a time to wake up, a time for the day, time for the night. But the only thing I know is that I'm losing my freedom behind these bars. They keep my freedom behind these bars. They got my freedom behind these bars. They keep my freedom behind these bars. There's a time for the phone, 5 minutes to talk, sending all my love to the end of the line on a visiting day. My mom is outside, waiting in line for a chat through a glass. There's a time for the phone, 5 minutes to talk, sending all my love to the end of the line on a visiting day. News from outside, but the only thing I'm asking for, freedom behind these bars. They keep my freedom behind these bars. They got my freedom behind these bars. They keep my freedom behind these bars. Es una soledad distinta por debajo de la piel. Hay heridas que no cicatrizan y sangran una y otra vez. Háblame de aquellos mares, de los días sin comer. Quiero ver las historias que esconde cada arruga de tu piel. Y es por eso que donde tú pisas crecen flores en el suelo y levantaste una casita donde los pájaros alzan el vuelo. Goizeko 7 eta 52 minutu osteguna da, gero eta gutxiago falta da, orain bai, gabonetarako. Eta esango nuke, Goibelatek eta Lander Martinez prest daudela ere, ez dakit gabonetarako, baina momentu honetan behintzat prest egunon. Egunon, bai, oraindik falta tartetxo bat, tira. Bueno, horren aurretik San Tomas dugu.
Bai, mea Santoma sartzen da apur bat, ez? Gabonetako testu inguru horretan edo ez? Bai, nolabait Gabonen atea litzateke, ez? Hori, bueno, ikasleak direnentzako edo irakasle izatearen zortea dutenentzako, ez daitezela semotu, mesedez. Guztiontzako, goi esango nuke nik, Gabonen hasiera, ez? Jendeia abesten dago, ez? Eta hori gustatzen zaion bezala, Gabona Argi geratu zitzaigun azkenengo Lander behintzat abesten hasi dela. Bai, ni ja abenduan 15etik abesten hasi naiz, Ni normalan, Gabon giroan, horre Gabon giroan, niretzako Gabonak, batez ere 24an lan egin behar eta aurten lan egiten dut, niretzako Gabonak propio, bi egun dira. Egu berri gaua eta egu berri eguna. Bera, kasu hortan, niretzako lehenengo Gabon eguna izan, 24 ez 25, baino lana egitatuko zaiten, ez daketa jan hor espiritu guztia galduko, ez? Baina, espero bet ez. Ez, aurten, esango nuke, ez alba zubazo 24an lanean. Ez? Biarro porrak hartzen ditut. Karo, horregatik, ez da zupozik. Behar ditut. Ez, bai, oso ongi dago, baina nahikoa da, aski da norberaren interesak aurretikan jartzerekin. Baina, bueno, zutaz gogoratuko gara. Hala, egoi! Ez, barkatuko horrek iratu ze, txantxazan. Zutaz gogoratuko gara 24an. Astelenian gainera Iruñera goaz, aurreratuko dugu. Horri biliko naiz ni, Santo Domingoko azokaren inguruan bazterrak nahasten. Bueno, ondo egongo da. Egun salseroa izango duzu egun hortan, ez? Bai, bitu, aukerak nahioko nuke 24an egitea, baina, bueno, ez dakitzeratik hango zen astelenean. Bueno, konexioen artean txistorra pintxoren bat, edo jamarko duzu, ez? Bintzat, bat edo bi. Izat? Esan bai. Izlak joak nioetan pasan, zu elabetxara egin zinen, nire kameran izan nintzen, polita bertu zain, pasatu nuen jarraian hitz egiten. Bai, osongi, eta gainera, diozu, giroa dagoela, giroa edo nola baitere, bi profil zeudela ikusi nuen nik, ez dakit herribera azokan gauza ere izango zaina, profil horiek zian alde batetik berandu zibazenak, beti daudela, eta bestetik, azken egunerako, naiz eta jakin garestiago egongo diela gauzak, propio juten dianak zehozer erostera, adibidez, angulak. Aurten angulak, egualdekoak ez dira izango, horri luz. Bai, zegoen perfil bat ere, ez dakit zutopatu zinen horrelako batetik. Normalean izaten daia, agian adinez nagusiago den jendea, horrela apur bat begiratzera, txakurreatzera joaten den jendea. Zer erosiko du honek, edo zer dago gaur ze preziotan, bai, niri gehien gustatzen zaidan perfila egia esan hori izaten da. Nik gugan dut baita emakume bat guntzala ohiko erosketak egitea, normalak. Ze, berak dena dagoeneko erosita zeukan eta nire teoria propioa zen, juntzala nola baita ere, urduri zeuden hori urduriago jartzera. Ze, berak ziur asko etzun behar, 24 goiza zen, eta den erosita baldin bazekan, gutxienez bazekan eduki beharrekoa 2 egunetarako, baina bera bertara juntzan esateko, gaurko eta biharko badaukat eta lasain atorretziko erostera, eta zuk, zer? Zerrenda gabe joango zen, ez? Erosketa egitera, ez? Hori bestak ikusteko eta oraina, orduetan. Zuen etxetan menuak dagoeneko presitu zuen? Bai. Nik uste bai ez. Beste modu batean galtu. Zuen etxetan kozinatzea zarduratzen zarete, zeo zer behintzat? Ni ez, aia esan. Eske gure etxean ez dugu apenas kozinatzen, bai, hartu dugu erabakia erosi egiten dugu dena. Badago Ibai Gane deitzen publia egiten. Beti. Jatetxe bat legitio inguruan, eta egiten ditu platerrak egia da eginda, eta esan dugu, ez gara hasiko gerkizton asmasa da, sarrerakoak bai prestatzen ditugu lagu, platerran jartza besterik ez da izaten, eta plater potenteak izaten direna, arraina edo horiek eginda izaten ditugu ja. Honekin datornire bigarren galdera. Zeuen etxean, Gabon giroan zer jaten da gehiago. Aragia edo arraina eta batez ere, zein izaten da lehenesten den animalia. Adibidez, badakit arkumia jaten dela adibidez familia askotan, hori izaten dela Gabonetako izarra, nire familian sekulan ez da jan arkumia, adibidez. Nire etxean justu, bai. Gabon egunean, egu berri egunean, bai. Jaten degula arkumea, eta afari izaten dela seixagoa. Hor bai arraia faltzen degula ligeritoagoa izateko, torrengo egunean hor dator atrakoi potentea. Eta azken urtetan zeuen etxean, murriztu duzu edo moldatu duzu menua? Esan. Nik daki dela ez, egia esan zure lehenengo galderarekin lotuta, nik ez dudanez kozinatzen, bagia da, naizela gogoratzen. Eta askotan ere pixka berandu iristen naizenez, azkenan iristen naiz, horrexertzen naiz, eta dagoen guztia aurrera barrura doa, baina nik esango nuke ez dakit. Nire familian bai, moldatu direla platerrak, batez ere prezioak ala behartuta,
esango nuke, badirela 10 bat urte, itxaskien kopuruak bera egin duela, beti badugu zeo zer, baina, karo, kontuan neure etxean batez ere, eta alabeharrez, arraia izan da, edo itxasoko produktuak izan dira, gabonetako izarrak, eta horietako batzuk dagoeneko ez ditugu erosten, ezein beste garestia daudelako baizik, eta urtean zehar, erosten ditugulako baita ere, eta nei batzutan kristona morro ematen dit, zapoarekin adibidez, eta zapoa ez, beste igotzen ez ere, baina urtean zehar demagun 11, 12, 13 euroko prezioan edukitzen dugun zeo zer, gaur egun horrela 12 eurotan topatzea zuzer ere ez da oikoena, baina eta gero gabonetan heltzen zara eta izugarri igo dela, bikoiztu edo iaia irukoiztu prezioa. Eta horren ondorioz bajun gara gauzak moldatzen, nire amak bazekan alako. Normalan, beti arraia izaten da gehiago afaltzeko, baina nire amak beti biribilkia egiten zuen bereziki gabon egunean. 25 beti izan da klasikoa, eta izugarri garestitu da, eta hasieran bat zeukan galako, ezakit gaizki sentiarazten zion edo, niretzako tontakeri bada, janaria koxo dagoen bitartean. Bai, gure kasuan, nire familiaren kasuan, hori, normalean, arraina gai jantzen da. Aurten sapua daukagu ere, goizuko aipatu duzuna, egina da, baina aurreko urteetan guk egin izan dugunean dena, eta enabil esageratzen, agian urria mailerarako dagoeneko arraina erosia genuen Ondarruko portuan eta kongelatuta. Gabonetarako. Hori trukoena da nik uste. Ez zaten da, bai. Niretak adibidez, familian ospea dauka bere arraizopak eta hori egiten du, dena prestatzen doa, eta horretik ezka izoztu da, blokezio batzuk, ez diotera, zara gazur izoztuta, arraizopa, eta nizai egoten nahi ziru hilabetez. Arraizopa dagoeneko eukitzen du. Prest arraizopa osoa, baina noski behar diren gauzatxoiek, dena uzten du prest, degala izozgailua bete-betea, eta ni hor nago, hortzekin hor, esaten benga, aian izingo ezun arraizopa. Nere txan ere beti, normalan 24an, baita Gabontzar egunean ere beti, arrainzoparekin hasten dugu, sarrerakoen ostean, eta Lander, prezioz darago, nik ulertzen du, zergatik zure aitak egiten duen bizpa 3 hilabete lehenago zopa hori, arrain zopa on bat egiteak, ez dakit bakas, eta pikatzea oso erresa da. Bai, pare bat asteman, normalan gaina zopak izaten diela neko simpleak egiteko, ez? Gauzak sartu heltzean eta aztu ez, baina arrain zoparekin, ondo egin behar badezu, ez dakitzen bat espezie, ez dakitzen bat gauza. Denetari, ez dakit prozesua, aitak importantzia asko ematen diola. Bere buruari ez dakit nik uste ez topari baino, baina... Arrain zopetzen da guk erosten momentu kanpo bat berdun bakarra, esan. Galdetuko diogu, Orion ere arrain zoparik jaten den Iker Gurrutxagari hor daukaguta. Amar minutu hemen, zain eta alako batean emango dira. Teknikariak ez dugu ezer esan, Iker. Bai, nire bai. Ez esan dizut ordea, zein den teknikari, eta zu geratzen didazu. Bai, eta gero ez ez gehiago idatzi ez? Claro, baina galdetzen baldin badut, zerbait egatik izango daba, sartu nahi dudalako izango daba, beste lez duen galdetuko. Ai. Azteko eta behin, lehen dabizeko apuntea, abenduaren 22an eta 23an lan egiten duten irakasleak badaude, 24an ere bai. Bada ezpada, irakasleak beti eman. Bueno, hizkuntza eskolakoak, atzo gure irakasleak frantsesean. Ez hizkuntza eskolakoa soilik, eskola ikastetxe askok lan eguna dute, hor, bada ezpada. Denak ez dituzten beretzean hartzen oporrak. Ara irakasleen lobiaren defendatzaile. Beti defendatuko ditut, zen beti dago bat kontra. Hortaz, nahi beti kontra dagoenaren mesedetan, salbu Israelekin eta lakoekin. Eta beste kolektibo borradunekin horrekin ere nezin izango alde. Dartxuik etorrezara gaur. Ni naiz, beste bat, ez duena erosten gauza batzuk bukararen jitxarotan duen nik ere. Garestiago izanagatik freskoa nahiago dut. Hori ere esan beharra neukan. Eta kozinatu, egoizu kozinatzen duzu, ze beste galdetu jesu, zuk ez duzu esan. Bai, badira urte batzuk ez dena, baina saiatzen gara batez ere plater nagusiak banatzen. Niri aurten piper beteak egitea dagokit Gabon egunean. Zer egin? Bakaioakin, noski bakaioakin. Eta piperrak garesekoak. Ados, bai. Dozen erdi oso horretze baldin bazaizu, fana naiz. Ados, bai. Normalan, gutxi gatuko dira, baina baten bat geratzen bada, eta aurten ere animatuko naiz, urte berri egunean kapoi egitera. Ui. Bai, gare bateko baserretan bezala.
Begira, Valentzero. Horri izaten dira ez dakite zuen familian gertatzen den, baina generazioz generazio galtzen joaten diren errezetak eta ezagian galtzen erakutsi ez direlako, baina adibidez gure kasuan arrain sopa hitz egiten ari ginela, arrain sopa beti nire amamak egiten izan du eta orain ezagoenez, horrelako matxakada hartzeko ez gogoz ez prestez indartzu, arrain soparik ez dugu jaten, ja, orain dela urte batzuk. Piperbetekin ere berdina gertatzen da. Ez zaudu porretan. Oraindik ez? Ez, baina egun horietan ez zaudu porretan. Ba, urte batez hartu eta berreskuratu zuk errazeta. Askotan bete esan asko diot. daude ez, egun horietan. Eta bestela ere askotan esan diot, baina irakasteko prestutasunik ere ez daukantza. Horia beste kontu bada, aritmetikoa delako. Eske ez dago, bueno, batek hartzen badu ardura badago, Edo karakolak. Zegonak. Ez du jaten. Nien aizalea. Ni, ala ere, errezeten kontuarekin gertu nez gauza batekin, egoi, ze espezia botatzen dizkiozu zuk arraiztopari? Arraizopak ez du espeziarik behar, pikante pixka bat asko. Ez dut espeziarik esan, eta espezia esan badut... Bale, espezia esan duzu, horregatik espeziak, eta ez dut dut. Ez, babitu, esango, karo. Uste horrela... horrela azkar bota dut, baina mila gauza bota partzizkiola eta batez ere... Ados. Espezia baina uste batez ere hain itxaskien azaletan pentsatzen ta. Ados. Ez galdetzen nuen, nola zuk, familia Galizian eta baduzu ez, okerrez panaiz. Bai. Horregatik, akaso Galizian bestera batera prestatzen zela. Beitu, egia esan ezberdina da ez da gurea bezalakoa, eta txurixeagoa, grisagoa da, bai, argiagoa da. Berdin oso ona. Sopakorik ez dut botako besteak beste ulertzen dut, ez? Ez da lodituko, ez? Hori da, ez da lodia, baina adibidez muskuioak eta badara mazki. Bai, beste itxaski klase bat igual, ez? Bai. Bueno, hemen bakoitzak bere etxen desberdin egiten du, Batzuk arrai bat erabiltzen dute, beste bat erabiltzen dute. Beste batzuek danak erabiltzen dituzte. Zebada esaten duenik ere, arrain zopa honi izateko behartu elezan arrain txuria, arrain urdina eta arrokakoa. Esango dizuet batzuk zer botatzen dizioten garaian, eta esaten zuten ez dakitegia den edo mitoa den. Astokumearen burua. Arraizopa egiteko. Eta hau ez da esan bat behin bakar gentzon dudana, Eukiko du oinarriren bat edo, on egiten diola arraieiz, oso jebia da, baina nahi aitak, azaldu izan zidan askotan, batez ere Korearrek egiten zutela hau, Ego Ameriketan eta Ekuadorren edo Kolombian, asto bat erosen zutela portuan, astorri tiro bat ematen ziotela, eta ukitzen zutela usteltzen astebetez edo kamara baten. Eta, eta kaladerota iristen zianean, astoa bota ureta eta atunak txoratzen ziala. Akaso badu oinarriren bat, eta animalista batek entzun baldin bana, hau guztia naziarteko uretan gertatu da. Eta, zera, ekologistaren batek entzuten bat madu, lasai. Hasta biodegradablea da, ez? Eta arrantza jasangarria. Horre biologoak izaten dira txarra. Alturako arrantzalekin ez nahi sartuko, hemen bizaudet. Ez sartu Iker. Nabitu, zaloak altu jozu hoi astoan abaitare aitaria, berak inoiz entzun duan. Agian egongo da bera entzuten eta erantzun edo Korearen inguruan zeiritziakan. Eta edo izurdea jatearen inguruan. En fin, goizeko egiten galdera klasiko bat, asko gustatzen zaituta. Utziko ditugu arrantza kontuak eta musika kontuetan zentratuko gara Iker. Gabon kanta moldatu bat, ekarri dut gaurkoan. Joar jarri. A la picula tumba aire, responde la picula tumba. Mantala kendu, ole. Mantala kendu, ole. A la picula tumba aire, responde la picula tumba. Aquí la kiski, palo. A la picula tumba aire, responde la picula tumba. Diego Carrasco Jaiko hace a la picula tumba aire, responde la picula tumba. Chocolatina para Maite Taco. Adiskideo ikusi duzu ezela jorietan hartzaina. Hartzain txiki, hartzain handi, hartzain mutur leuna.
Artzain txiki, artzain handi, artzain mutur leuna. Beno, hori, ekarri dudala. Zuen kanta gustukoena? Ez dut gustuko. Baina pozik afalduko nuke gabonetan Atorra, Raimundo atorra. Kanastreokoekin. Ba. Egunon, Pelli. Eixo, egunon. Pelik seguru baduela gabon kanta gustukoren bat. Ba, gabonetakoak ez zaizki gustatzen, gehiago gustatzen zaizkit urte berrikoak. Urte berrikoak? Zein dira Bai. urte berrikoak? Gure eskualdean, abesten da. Egia da. 31an, Egia eta da. gehiago gustatzen zaizkit, koplak abesten dira. Egia da. Eta, bueno, Dios te salve deitzen dena. Bai. Eta hor polita da, ze baude bertsioak hor, guri txikitan heldu zitzaiguna izan zen, bertsio formala, baina behin, topatu nuen nire aitona eta amonaren etxean, Gipuzkoako historiari buruzko liburu bat, eta hor aipatzen zen, abesteari buruz, desmadrea gontzela, 31an abesteari buruz, jendeak egiten zituela bertsoak pertsonalizatu, eta bertso pertsonalizatu horietan, batean esaten da, atorrak kakaz betia, gure etxera etortzen zen senide batek ere abesten zuen 20 kiloko potota, eta guk egiten genuna zen, juten ginen, formalazten ginen, eta gero segun nola portatzen zen etxeko jabea, segun zer nolako propina ematen zigun, gero A edo B, ala moduan bukatzen zen, kantaldia. Ona. Konturatu zazarete, historia kontuak peliri nondi datozkion, Aitona Amonen liburu bat, pentsa. Ongelako liburu lodi bat. Hori izan zen guztien jatorria, Pelli. Hori izan zen guztien jatorria. Ez, memoria zaletasuna da, kuaderno hori bat, non jaso nuen nire aitonaren testigantza berak gerra nola bizi izan zuen, baina galdua daukat, ez dakit nun dagoen. Hor sortzen. Bueno, aurkitzen duzunean kontatuko diguzu goizeko 8 dira, ondo ibili. Ondo zara, jo. Informazioaren aria, naiz irratian, Pelli Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira ongi etorri naiz irratira. Santos Zerdan, PSOEko antolakuntza idazkarioiak ez duela Serbinabarrekin zerikusirik esan du, inkisizioaren garaiko jazarpena jasan izanaz ere kexatu da. Nadie está buscando la verdad, señoría, ni aquí ni en el Congreso. Al contrario, ustedes han construido un relato que se repite y se repite, aunque... Zalo Badiola, egunon. Egunon, Pelli eta egunon entzuleok, PSOEko antolakuntza idazkarioiak hartu du hitza eta gaizki lagunduta baino bakarrik hobe dagoela eta ez duela inoren babesik behar esan du. Inposizio instituzionalari garaitu izan ospatzeko deia egin du Guggenheim Urdaibai Stop plataformak. Otsailaren 7 garaipen jardunaldia deitu dute gizarte antolatuak instituzioen gehiegikeriak gainditu ditzakela balian jartzeko. Horrezek gerarazi du Guggenheim Urdaibai proiektua. Herritarron presioak, herritarrok kontra egiteak. Busturialdeak etzetz esan du. Eko Foru Aldundiak ala Eusko Jaurlaritzak jarrera inposatzailea eta zurruna izan dutela azaldu dute, berdin zitzaiera herritarren iritzia. Horiek ala ezin izan dutela zientzia, legea eta gizarteak argitara eramandako errealitatea gainditu ospatu dute. Eta aldi baterako geldiarazi dute ere Arroitzen biometanizazio planta bat instalatzeko proiektua, ekimena bultzatu duen AGR Biogas enpresak hartu du erabakia herritarren artean, zalantzak areagotu ostean. Nafarroko San Adrian herriko garraiolari bat hilda, abenduaren 4ean, Errioxako Azofra herrian izandako lan istripuan izandako zauriak direla eta. Astelenean Biriatun hildako garraiolariari gehitzen zaio heriotza hau, 3 lab, ESK, Esteilas eta N etxalde sindikatuek elkarretaratzea egin dute astelehen honetan Irungo Behobi auzoko Zaisa eraikinaren aurrean dagoeneko 17 garraiolari hil dira Euskal Autonomia Erkidegoko errepidetan 2025ean. Eta Unai Rementeria BBK Fundazioko presidentea da, ofizialki kargu utzi duen Xabier Sagredori lekuko hartuz. BBK Fundaziora zer baldintzetan heldu den ikusita askok ikusi dute EAJaren itzala aukeraketaren atzean hori dela eta azken orduetan Rementeriaren gaitasun profesionalak ari dira nabarmentzen BBK Fundaziotik.
Eta gure mugetatik arago esango dugu, Donald Trumpen gobernuak ez ditu gehiago bere helburuak ezkutatzen Venezuelarekiko eta azken asteetako narkotrafikoaren aurkako gerraren erretorikaren ostean, Nicolas Maduro agintetik kanpo nahi dutela onartu du Washingtonek. Azken orduetan, Venezuelako petroliontzi guztiei blokeoa ezarri diela jakinarazi du Ameriketako Estatu Batuetako gobernuak. Took our oil rights, we had a lot of oil there. As you know, they threw our companies out and we want it back. Eta Nour Xameko errefuxiatuguneko 100 familiak euren etxeak utzi behar izan dituzte Israelgo armadaren mehatxupean. Ostegun honetan hasiko baitira Zisjordaniako errefuxiatu kanpaleku honetako 25 etxe bizitza eraikin eraisten. Dagoeneko 30.000 desplazatu baino gehiago eragin ditu estatu sionistak Zisjordania okupatuan. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazoerarik? Hainbat ibilgailuren arteko istripua egonda, BI 627 errepidean 9. kilometroan Erandion, Bilboko norantzan, 2 errei itxita daude eta horren ondoriozko autopilaketak. Eta eguraldiari dagokionez, xetasun guztiak Iker Ibarluzeak. Eguraldi lasaia nagusituko zaigu naiz eta egunaren amaieran aldaketa batzuk izango diren. Goizean behelainoa agertuko da hego isurialdeko hainbat txokota, baina bereziki Araba eta Nafarroa hegoaldean, eta bertan gainera iraunkor xabarra izango da, naiz eta goizean zehar pixkanaka jasotzera egingo duen. Gainantzean, goi mailako doi finak ikusiko dira zerua, baina giroa ederra izango da. Arratsaldeko lehen orduetan lurralde osoan erdi eta goi mailako doi batzuk ostarte zabalekin tartekatuko dira eta oso eguraldi polita izango da, baina arratsalde erditik aurrera mendebaldetik barrena erdi mailako deiak ugarituko dira, azken orduetan zerua esteliko da, eta gau partean jada Bizkaia eta Araba mendebaldean zaparradatxoren bat edo beste ere izango da. Hego-haizeak protagonismo irabaziko du, zakar edo oso zakar joko baitu, bereziki kostaldean eta lurraldearen ekialdean, hau da Gipuzkoa ekialdean, Nafarroa ipar partean eta iparralden. Temperatura minimoek eta maksimoek gora egingo dute, minimoak 5 eta 12 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantauri isurialdean 13 eta 17 gradu bitartean, eta hego isurian 9 eta 14 gradu bitartean, temperatura freskonak ohiko den bezala, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz, kostaldean. Abenduak 18, osteguna da gaurkoa, Jora Izpuru teknikan. Informazioaren aria. Inposizio instituzionalari garaitu izana ospatzeko deia burutu du Guggenheim Urdaibai Stop plataformak. Otsailaren 7 garaipen jardunaldiare deitu dute gizarte antolatuak instituzioen gehiegikeriak gainditu ditzakela balioan jartzeko. Horrezek gerarazi du Guggenheim Urdaibai proiektua. Herritarron presioak, herritarrok kontra egiteak. Busturialdeak etzetz esan du. Guggenheim Urdaibai Stop plataformako ordezkariek deitoratu dute museoa bertan bera uzteko erabakia interes pribatuak dauzkan patronatu batuen eskuetan utzi izana. Halaber argudio simplistak erabiltzea aurpegiratu die Eider Gotxi plataformako kideak naiz irratian. Hasieratik badakigu proiektu honen bideragarritasuna ez dela erreza, ez dela posiblea, hitz horiek soberan daude. Herritarrak eskara tontoak eta tontotzat hartu nahi izan gaituzte. Bizkaiko Foru Aldundiak ala Eusko Jaurlaritzak jarrera inposatzailea eta zurruna izan dutela azaldu dute, berdin zitzaiela herritarren iritzia. Horiek ala ezin izan dutela zientzia, legea eta gizarteak argitara eramandako errealitatea gainditu ospatu dute. Aipagai izan dituzte instituzioek orain artean baliatu dituzten argudioek, besteak beste biosferako kalteak. Urdaibai biosfera reserva babesten duten legeekin ezinezkoa da proiektu hau bideragarri izatea. Naiz eta agintariek, behin eta berriro saiatu diren lege horiek saiesten. Bestalde, gogora ekarri dute halako proiektu batek ez duela eskualdeko egoera sozioekonomikoa aktibatuko, kontrakoa gertatuko zela azaldu dute. Horrelako egitasmo batek ez du inondik inora gure eskualdearen egoera sozioekonomikoa suspertuko. Alderantziz, prekarietatea eta gure nortasuna galtzera kondenatuko gintuzke. Ingurua defendatzeko jarduna ez dela amaitu berretsi dute, zehazki Muruetako ontziolarekin zer gertatuko ote den galdetu dute. Guggenheim Urdaibai proiektua bertan bera gelitu delarik, uste dute instituzioek ez dutela ontziola kentzeko interesik izango. Orain 41 urte biosfera erreserba izendatu zuen UNESCO Urdaibai, honi entzun gogor 2008an bertan Guggenheimen museo bat eraikitzeko lehen saiakera egin zuten, eta orduz geroztik gorabera eta kontrasan askorekin jarraitu du egitasmoak, baita
eta jendearen nahiaren aurka ere azkenean baztertu duten arte. 2008 urteko lehenbiziko aukera Sukarrietako koloniak izan ziren. Lakuak monumentu izaera eman eta ondare kultural izendatu zuen eraikina Jose Luis Bilbao garaiko diputatu nagusiaren nahiaren aurka. Honek iragarri zuen babesa epaitegietan bukatuko zuela. Aldiz, Blanca Urgel kultura sailburuak zalantzan jarri zuen bertan museo bat eraikitzeak Urdaibaiko ekonomia dinamizatuko zuenik. 10 urte beranduago, Gernikan eta Muruetan Guggenheim museoak eraikitzeko albisteak izan ziren. Bingen Zunpiria kultura sailburua zelarik, Europako finantzak eta zitzegin zuen eta Jose Mari Gorroña Gernikako alkateak esan zuen proiektuak ez zuela inongo loturarik 2008an proposatutakoarekin. Faltako litzake jakitzea lehenengo eta behin Europako funts horietara sartzeko aukerarik daukan edo ez daukan. Oina meil urtekoa gaz ez dagoela honek zekusirik. Gerniken dagoelako gune urbanoan barruen, natura respetatzen da osoz, eta Muruetan beba, izan lanteki badau, ez da alteretan ezebez. Urren urtean Bizkaiko Foru Aldundiak 40 milioi euro gorde zituen museo erekitzeko. Garaian Imanol Pradales zen azpiegituren foru diputatua. Esan zuen dirua blindatua zegoela eta adierazpen honekin hedabidek berretsi zuten Foru Aldundiak museoarekiko konpromiso osoa zuela. 2023 urtea intentsitate handiko urtea izan zen Guggenheim Urdaibai proiektuarekiko. Otsailean honen aurkako plataforma sortu zuten eta martxoan Bingen Zupiriak Lakuako gobernuaren konpromisoa berretsi zuen. Jaurlaritzak konpromiso bat duela Urdaibai eskualdearekin, Busturialdea eskualdearekin bere garapen osorako. Oso toki jakina da, bere ezaugarriak ditu, batzuk inguruginearekin eta sostengarritasunarekin dute zerikusia, beste batzuk eskualde horrepen garapen ekonomikoarekin eta eskualde horretan enpleguak izan behar duen garapenarekin. Eta horretan, konpromiso horretan erakunde guziak daude. Eusko Jaurlaritza dago, Bizkaiko Foru Aldundia dago eta ingurune horretako udal guztiak daude. Uztailean Bizkaiko Foru Aldundiak eta Espainiar Gobernuaren ingurumen ministerioaren artean 40 milioi euroko akordio bat sinatu zuten Urdaibaiko Guggenheim museoa sustatzeko. Elisabete Etxanobek Euskadi Irratian ukatu zuen proiektuak kalte atzera ezinik egingo zuenik. Oso neurtuta egongo da, zenbat bizitari egongo diren, eta hain zuzen proiektua lantzeko orduan hori da kontutan gehien hartu dana, non kokatuko dan. Guk ezkeunke proiektu bat bultzatuko, uste izango bagendun benetan zonalde hori ondatuko dauenik. Urriaren 28an mobilizazio jendetsua egin zuen Guggenheim Urdaibai Stop plataformak Gernikan. Bai, azkenean proiektu hau herriaren lepo egin dute eta suposatzen da proiektu honek beraiek uste dutela eskualdearen beharrizanak beteko ditula. 2024 urtean Muruetako babes eremuaren murrizketarekin hasi zen. Espainiar gobernuaren agindu baten bitartez, Astilleros Murueta S.A. enpresaren inguruko kosta zatiaren babesa 100 metrotik 20ra murriztu zen. Testu inguru honetan, Inigo Urkullu lehendakariak 2 urteko hausnarketaldia iragarri zuen proiektuaren bideragarritasuna aztertzeko. Guggenheim Bilbao museoak patronatuaren bere azken bileran finkatu egin du 2024-2025 bi urte hauetan, 2 urteko epealdi bat eman egin dio bere buruari Guggenheim Bilbao museoak bere plan estrategikoa garatu egin ahal izateko. Biharamunean Urkulluk esandakoa, hala ote zen baieztatzeko itsaso atutxa Bizkai Buru Batzarreko presidenteari galdetu zioten ia proiektua gelditu edo oztu egingo zen. No, absolutamente no. Eta azaroan, Miren Arzaius Guggenheim Bilbaoko zuzendari berria izendatu zuten Juan Antonio Bidarteren ordez. Ostera, 2025ko apirilan, zuzendari berriak esan zuen museoari buruzko iritzia entzuteko jarrera izango zuela. Uztailean, Agirre Lehendakaria Center Fundazioak sustaturiko entzute prozesuaren lehen emaitzen berri izan zen. Honek sortzen zuen ezinegon handiaren berri eman zuten. Repensar la localización, dimensión y naturaleza del museo permitiría reiniciar el debate. Eta azkenik, abenduan Guggenheimeko patronatuak Urdaibaiko proiektua baztertu du. Patronatuak Guggenheim Bilbao museoa Urdaibain handitzeko proiektuarekin aurrera ez egitea erabaki. Aldi baterako geldiarazi dute ere Arroitzen biometanizazio planta bat instalatzeko proiektua. Ekimena bultzatu duen AGR Biogas enpresak berak hartu du erabakia, herritarren artean zalantzak areagotu ostean.
Ohar baten bidez, egoera hori zergaitik gertatu den azaldu du, mezu zehaztu gabeak kalearegatzeagatik proiektua desinformazioak markatutako eztabaida baten erdigune izan dela dio. Sevillako enpresak argitu duenez, instalazio horretan ez dute hiri hondakinik jasoko, ez araztegietako loirik, ez hondakin urik ere, eta herriko bizilagunak animatu ditu enpresa horrek diseinatutako eta Granadako La Calahorra herrian estreinatu berri den beste planta bat bisitatzera. Izan ere, enpresak zehaztu du, Arroizko herriak antzeko planta batek nola funtzionatzen duen zuzenean jakin dezan nahi duela. La Calahorran inguruko bizilagunekin zuzenean hitz egin ahal izango dutela esan du, eta horrela iritzi propioa osatu. Proiektua Nafarroako herritik 2,6 kilometrora instalatuko litzateke, eta teorian nekazaritza eta abeltzaintza hondakinak eta elikagai azpiproduktuak landuko lituzke. Bizilagunen oposizio handia izan du, eta horri aurre egiteko AGR Biogasek udalerrian presentzia informatiboa indartzea planteatu du. Eta proiektua foru administrazioko arlo tekniko desberdinek aztertu eta berrikusi dutela argudiatu du, ohar teknikoak egin dizkietela gaineratu du enpresak, neurri gehigarriak eskatu eta ingurumen baimenean sartu ziren nahitaezko baldintzak eman. Izapide zorrotz hori dela diote bermerik handiena udalerriarentzat eta baita enpresarentzatera. Informazioaren aria, naiz irratian. Santos Serdán Pertsoeko antolakuntza idazkari ohia Senatuko koldo batzordean izan da, eta bertan azaldu du ez duela inongo zerikusirik Serbinabarrekin. Bere hitzetan gainera, inkisizioaren garaiko jazarpena jasan izan azkaixatu da, eta ostera ez deklaratzeko eskubidari heldu dio Itsasolean. Zerdan bakarrik iritsi da Clara Campoamor Senatuko aretora apirilaren 30ean egin zuen agerraldian ez bezala. Maria Caballero UPNeko bozeramaileak gogorarazi dionez. Hark abiatu du galdeketa. Y usted está aquí de entrada porque tiene que dar muchas explicaciones. Y usted ha venido hoy aquí solo. Le han dejado también sus compañeros, a esos que dice que les ayudó a llegar al gobierno. Hoy parece ser que ya nadie le da apoyo. Pero mejor en solo que caso, mal acompañado, no se preocupe. Mejor solo que mal acompañado. Pues eso. PSOEko antolakuntza idazkari ohiak hartu du hitza eta gaizki lagunduta baino bakarrik hobe dagoela eta ez duela inoren babesik behar esan dio. Caballeroren lehen galderatik abiatuta Zerdan kexu agertu da diputatu bat zuzenean jazartzen ari direlako eta jazarpen hori inkisizioaren berezkoa dela esan du. Gaineratu du inorrez dela egiaren bilaari ez hemen ez kongresuan errepikatzen den kontakizun bat eraiki dutela. Nadie está buscando la verdad, señoría, ni aquí ni en el Congreso. Al contrario, ustedes han construido un relato que se repite y se repite, aunque uno ya está acostumbrado a escucharlo. Como que soy socio de la empresa Servinabar, algo que es absolutamente falso. Han elevado a certeza una hipótesis policial sin ningún tipo de prueba. Horri dagokionez bereziki kategorikoa izan da Servinabarretik aldentzerakoan zehazki ziurtatu du ez dela enpresa horretako bazkide, faltsua dela, eta inolako frogarik gabeko hipotesi polizialtzat jo du. Are gehiago, zalantzan jarri du bere aurkako akusazioen oinarri diren audioen benetakotasuna pixkanaka frogatzen ari baita esan du faltsuak direla. Gaineratu duenez, Guardia Zibilaren perituek ezin dute audioen benetakotasuna bermatu eta Caballerori dei egin dio audioiek manipulatu diren ikertzeko. Ildo horretan salatu du bere errugabetasun presuntzioari eraso egin zaiola. Eta Nafarroan egin moduan, Iridia Giza Eskubideen Defentsarako Zentroko eta Giza Eskubideen Behatokiko ordezkariek polizia kontrolerako mekanismo independenteak txostena aurkeztu dute Gasteizko Legebiltzarrean. Txosten honetan, EAEko batzordeak poliziaren kontrolean dituen gabeziak aztertzen dira, baita ofizioz jarduteko mugak ere, hobekuntzak proposatu dituzte. Lander Martinez. Nafarroan agerraldia egin eta 24 ordura Gasteizko Legebiltzarrean egin dute polizia kontrolerako mekanismo independenteak txostenaren aurkezpena Anaiz Frankesa Griso Iridia Giza Eskubideen Defentsarako Zentroko zuzendariak eta Agus Hernan GEP eatokiko koordinatzaileak. Legebiltzarrean eginiko ekitaldian Euskal Autonomia Erkidegoko poliziaren kontrol eta gardentasun batzordean jarri dute arreta. Anaiz Frankesa Grisok erakunde hau aitzindaria dela nabarmendu du. Ez baitago Espainiako estatuko beste inon, baina haren existentzia hutsak
ezinbestekoa izanik ez duela eredu horren arrakasta bermatzen ohartarazi du. Iridiako zuzendariak ere positibotzat jo du Euskal Autonomia Erkidegoak torturatutako milaka pertsona daudela onartu izana. Agus Hernanek egindako lehen oharraren arabera, poliziaren kontrol eta gardentasun batzordeak oso mugatua du ofizioz jaruteko gaitasuna eta pertsona baten heriotza edo lesio larriak gertatu diren kasuetara mugatzen da, partikularren kexei erantzuteko aukera gutxi izanik. Txostenaren arabera, batzordea segurtasuneko sailburuak eskatuta esku hartzen du, eta horrek teorian autonomia funtzionala izan arren, praktikan polizia egituraren eta jaurlaritzaren guztiz menpe egotea eragiten du. Batzordearen osaeran gainera ertzaintzako bi kide daude. Txostenaren egileen iritziz, independentziaz jarduteko gaitasuna ziurtatzeko mekanismorik hartzen ez den bitartean, ezin da batzordearen autonomia hitz egin. Horregatik, araua uste administratiboaren biktimaren figura sortzea eta estatus horri edukia ematea gomendatzen dute. Euskal Administrazio Publikoen zigortzeko almenari buruzko legean agertzen den bezala. Eta horrekin lotuta, autoritate agentearen egiazkotasun printzipioa mugatzea gomendatu dute. Era berean, arartekoaren legea erreformatzea proposatzen da, monitoretza ekimenak gauzatu ahal izan ditzan eta informazio eskaerei erantzun beharra izan diezaien. Laburbilduz, iridiak eta G behatokiak beharrezkotzat jotzen dute kontrol eta gardentasun mekanismoak oroar berrikustea, gainjartzea eta bikoiztea saiestuz, batzordearen independentzia eta neutraltasuna indartzeko helburuarekin. Euskal Herria Bilduk txostenean egindako lana eskertu du. Bestalde, PP eta Vox ez dira pozik atera agerralditik eta ertzaintzari eraso gehiago daudela batzordean jartzen diren salaketak baino azpimarratu dute. EAJak ere ez du balorazio positiborik egin. Euskal Autonomia Erkidegoak behintzat kontrol erakunde bat duela berretsi dute. Eredu poliziaren aldaketa proposamenak urduritasuna sortu du jeltzaleengan. Informazioaren aria, naiz irratian. Osakidetzak 2022 urterako, mailako arretako 21 zentro berri izango ditu, ospitale berri bat Tolosan, pronto terapia unitate bat Donostian eta kanpo kontsultetarako eraikin berriak 4 ospitale handitan Basurtun, Galdakaon, Donostian eta Gurutzetan. Zentro sortu berrien artean dagoeneko bukatuak dauden batzuk nabarmendu daitezke, hala nola, Oion edota Aratxabaletan, gaur egun egiten ari direnak edota Donostiako Loiorako osasun zentro edo Laudio ambulatorio zerbitzua izango duena. Gainera, Laister hasiko dira ere, Lazkao Bolueta eta Algoibarko osasun zentroak eraikitzeko lanak 2026an zehar Guardia, Oinaurre, Arrigorriaga eta Urdulizko osasun zentroetarako exekuzio proiektuak idazteko eta obrak zuzentzeko zerbitzuak ere lizitatuko dira. Eta zentzu honetan, basango dugu baita ere, Osakidetzaren osasun mentalaren eredu aldatzeko EH Bilduren proposamena eztabaidatuko dute ostegun honetan, Gasteizko Ganberako osoko bilkuran, herritarren zati batek pairatzen dituen naspenduei sare publikoak orain arte egindako tratamendua errotik aldatzea proposatzen dute. EH Bilduk egindako proposamena pertsonen arreta biopsikosoziala osotasunean hartatuko duen eredu baten aldeko apostua da. Proposamen hau Osakidetzaren osasun mentaleko zerbitzuak egokitzeko eztabaidaren erdigunean iritsi da. EH Bilduk egungo ereduak ordaindu dezaken jendea zerbitzu pribatura bideratzen duela salatu du. Horregaitik proposamen berriaren aurkezpena. Rebeka Ubera, EH Bilduko kidearen esanetan, osasun mentala duen pertsonen zerbitzua asko eraldatu da azken urteetan, baina orain lan asko dagoela berretsi du. Osasun mental arazoak dituzten pertsonei ahotsa eman eta arreta psikosoziala bermatzea ezinbestekotzat jo du. Proposamena begirada holistiko batetik abiatzen da. Osasun mentala baldintzatzaile sozioekonomikoak eta komunitatea kontuan hartuta, osasun sistema publikoan txertatu eta osasun politikak guztietan sartuta egotea defendatu du Uberak. Lehen pauso bezala ezinbestekotzat jo du prebentzioan egin beharreko lana. Osasun sailari eskatzen diote, Osakidetzan lan egiteko psikologo sanitario gehiago kontratatzeaz gain eredua aldatzea. EH Bilduren oinarri ez da pertsona gehiago lanean izatea, baizik eta interbentzio eredu egoki bat izatea. Horregaitik esku hartzeko prozesuak hainbat mailatan diseinatu ditzala eskatu diote osasun sailari, auzoetan eta udalerrietan horiek sustatuz. Horrela, sufrimendu psikologikoa edo gaixotasun mentala duten herritarrek ahotsa izan dezaten gertuko
eremuetan. Eraldatze prozesu horretan, oinarritzat jo dute talde terapiak sustatzea, erizaintzako eta gizarte laneko langileekin koordinatuta. Lakuako gobernuak errenteriari eskaini dio alokairuko 200 babes ofizialeko etxeren sustapena bere gain hartzea. Horretarako, Euskal Trenbide sarearen kotxetegi izandakoak legako dizkiete. Hain zuzen, Gipuzkoan azken 20 urtetan egindako eragiketa handiena litzateke hau, 33 milioi eurokoa hain zuzen itsasoleon. 170 eta 200 etxebizitza babestu artean egingo dituzte eta alokairuan jarriko dituzte herritarren eskura arrazoizko prezioan. Susana Garzia Txueka mugikortasun jasangarriko sailburuak egin dio eskaintza udalari berez lurra Lakuaren gobernuaren jabetzakoa baita. Eta kasu honetan, Eusko Trenbide sarearen kotxetegiak, aintzineko kotxetegiak, errentearen mesedetan jartzen dugu alokairuko parke publikoa handitzeko eta 170-200 etxebizitza tarte horretan halako proiektu, kalitate handiko hirigintza proiektu arkitektoniko bat garatu ahal izateko. Denis Itxaso Lakuako etxebizitza eta hiri agenda sailburuak eta Aizpea Otaegi errenteriako alkateak lan bilera bat egin dute asteazken honetan, bi erakundeen artean udalerriaren bizitegi tentsioari aurre egiteko adostutako 3 urteko ekintza planaren lankidetzaren eta jarraipenaren markoan. Hain zuzen 2024ko urrian Lakuako gobernuaren agindu bidez tentsionatutako bizitegi merkatuko eremu izendatu zen errenteria eta 2025ko urtarrilaren 30ko boen jaso zen haren izendapena. Horrela, eremu tentsionatu izendatutako Euskal Herriko lehen udalerria bilakatu zen. Errenteriak oso lurzoru gutxi dauzka erabilgarriak izan daitezkenak eta duen lurzoru apur hori etxebizitzak eraikitzera bideratu behar dugu lehentasunez. Horregatik, udalerri tensionatuetan, eta errenteria hala izendatuta dago, ambizioz jokatu behar dugu lurzorua, proiektua eta inbertsioa zentzuzko epeetan garatu dezagun. Alkatearen oniritzia laster izatea espero du sailburuak hiri antolatzeko plan orokorraren aldaketa puntuala idazten hasteko aldaketa hori izapidetzeko eta errenteriaren etorkizunerako funtsezkoa den eragiketa hori posible egiteko beharrezkoa baita. Errenteria bezala Arrasatere etxebizitza merkatu tentsionatu izendatua izatear dago. Udalako har baten bidez jakitera eman duenez asteartean argitaratu zuen Lakuako gobernuak izendapenaren aldeko ebazpena eta ondorioz abian da prozesuaren azken urratsa. Baita ere etxe bizitza, zehazki EH Bilduk Aburtoren gobernuari 5 etxe bizitza edo 5 etxe bizitza baino gehiagoren jabeak etxe bizitza edukitzaile handi bezala sailkatzea eskatu du, Bilbon 10 baino gehiago diren bitartean. Hego Euskal Herriko ia udalerri guztiek 5 higiezinetan edo gehiagotan ezarri dute etxe bizitza edukitzaile handiaren definizioa. Merkatu tentsionatuari buruzko arauek beste 3000 etxe bizitzari eragin diezaieten eskatu dio EH Bilduk Aburtoren gobernuari. Komunikabideen aurrean egindako adierazpenetan, Carlos Renede Euskal Herria Bilduko zinegotziak gogorarazi du urriaren 29an estatuko aldizkari ofizialean argitaratu zenean, Bilbo bizitegi merkatu tentsionatu bezala izendatu zela ofizialki. Adierazpen horrekin batera, esan duenez, egungo udal gobernuak edukitzaile handi gisa definitu zuen Bilborentzat, bizitegi erabilerako 10 etxe bizitza baino gehiagoren titular den pertsona fisiko edo juridiko gisa. Bere ustez, etxe bizitza kopuru hori iraingarria eta onartezina da, eta legeak aukera ematen baitu 5 higiezin edo gehiagoren jabea edukitzaile handi gisa definitzeko. Izan ere, adierazi duenez, orain arte hegoaldeko udalerri guztiek salbuespenik gabe eta jakina Iruñea, Donostia eta Gasteiz bezalako hiriburuek 5 higiezin edo gehiagotan ezarri dute definizio hori, eta Bilbon berriz jabe handia izateko 11 higiezin edo gehiago izan behar dira. Gizarte gisa ulertezina da eta moral gabea. Kontuan hartuta 21.300 bilbotar daudela etxebideren zerrendetan, nabarmendu du. Horregatik, aurkeztu dute mozioa bizitegi erabilerako 5 higiezinen edo gehiagoren titularrak edukitzaile handi gisa definitzea eskatuz. Higiezinen merkatua arautzeko neurriak jarri behar direla esan du eta nahi duten pertsona guztiek Bilbon bizializatea bermatzea dutela helburu berretsi dute. Eta etxe bizitza eskubidearen aldeko kolektibo K57 izeneko plataformak idatziz eskatu die Bilboko eta Donostiako udalei etxe bizitza babestuaren alde eska daitezken aurrekontu baliabideak bideratzeari dagokionez indarrean dagoen legedia bete dadila.
Ohar batean kolektibo horrek salatu du bi udalek hasiera batean onartutako 2026ko aurrekontuetan irregulartasun larriak daudela udalaren lurzoru ondaren aurrekontuan lehentasunezko xedea etxebizitza babestua baita. Haren ustez, Bilbo eta Donostia etxebizitza merkatu tentsionatuko eremu izendatu direnez, zorroztasun handiz bete behar dira etxebizitza babestuaren aldeko udal bete beharrak bereziki alokairu eskuragarriko erregimeneko parke publiko bat bultzatzeko. Kolektibo K47ko hartarazi du ez duela baztertzen auzitegietara jotzea 2026ko aurrekontuetan etxebizitza babestuaren aldeko udal bete beharrak behar bezala betetzen ez badira. Goizeko 8:27 ekonomia kontuei dagokienez, Nafarroko San Adrian herriko garraiolari bat hilda abenduaren 4ean, Errioxako Azofra herrian izandako lan istripuan izandako zaurien ondorioz. Astelehenean Biriatun hildako garraiolariari gehitzen zaio hau. UGT eta Komisiones Obrera sindikatuek elkarretaratzeak deitu dituzte ostegun honetarako Logroñon dituzten egoitzen aurrean. Ohar baten bidez, UGTek adierazi du hildako langilea kamioitik erorita odietako batek jota hildela. Pasaden astelehenean beste garraiolari bat hiltzen Biriatun, 2 kamioiren arteko talka baten ondorioz. 3 LAB, SK, Esteilas eta N etxalde sindikatuek elkarretaratzea egin dute astelehen honetan Irungo Bigobi auzoko Zaixa eraikinaren aurrean dagoeneko 17 garraiolari hil dira Euskal Autonomia Erkidegoko errepidetan 2025ean. Eta 50 pentsiodun inguruk ere itxialdia burutu dute, zehazki Gasteizen, Koroatzaren elizan, Arabako hiriburuan eta Iruñan egitekoak diren manifestazioaren bezperan ere. Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak deitutako manifestazioa egin dute Gasteizen asteazken honetan eta Nafarroan ere egin dute Iruñean parlamentuaren aurrean egindako elkarretaratzean talde parlamentario guztiei zuzendutako idazkia erregistratu dute. Arrazoiak antzekoak dira pentsio minimoen osagarri bat aldarrikatu dute, lanbiderteko gutxieneko soldatarekin parekatuz, eta pentsio horiek banaka aitortu eta aplikatzea inflazioa pentsioek baino gehiago igotzen dela salatu duten pentsiodunek. Bueno, hemos hecho unos cálculos de pensión, de la subida de las pensiones, que ha sido como 1,y pico%, pero en los mismos años, mismo tramo de tiempo, la bolsa de la compra ha subido en un 36%. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoaren kasuan EAJak eta PSek herri ekimen legegilea baztertu zuten eta 2026ko aurrekontuetan ez da partida ekonomikorik egongo gutxieneko pentsioak osatzeko. Elkarretaratzeko partaideek ezin dutela itxaron esan dute. Y esa gente no puede estar esperando a que el año que viene tal, porque aquí la vida se nos va. Nafarroan ordea, gobernuaren eta EH Bilduren arteko akordioari esker, 1.100 eurorainoko gutxieneko pentsioen osagarria egingo da 14 ordainsarietan. Eta aipatuko dugu baita ere Unai Rementeria dela, dagoeneko BBK Fundazioko zuzendaria. Zehazki, kargua uzten duen Xabier Sagredoari lekuko hartu dio, honen gaitasun profesionalak nabarmentzen ibili badira ere, Bizkaiko aldun nagusi izandako Rementeriarena profil oso politikoa da ezinbestekoan, EAJtik gertu egotea espero dena. Hain zuzen, batek kargu organiko batetik egin zuen salto BBK Fundaziora, besteak berriz erakunde publiko batetik, baina biak berdin Eusko Alderdi Jeltzalearen bueltakoak dira. Bizkai buru batzarreko diruzain izatetik heldu zen Xabier Sagredo, BBK Fundazioko presidentetzara, eta EAJko ordezkari gisa, Bizkaiko aldun nagusia izan ostean bilakatu da BBK Fundazioko buru Unai Rementeria. Dozein kasutan, ez da ez usteko handiegia izan, zehazki mundakarraren izenak hilabeteak zaramatzalako Sagredo ordezkatzeko kinieletan, kargua bere eginda, Bilbon egingo den San Tomas azokako eguneko izango da bere lehenbiziko agerraldi ofiziala. BBK Fundaziora zer baldintzetan heldu den ikusita askok ikusi dute EAJaren itzala aukeraketaren atzean, eta hori dela eta azken orduetan Rementeriaren gaitasun profesionalak ari dira nabarmentzen BBK Fundaziotik. Azaldu dutenez, hautaketa prozesuak eskatutako baldintzak betetzen zituzten hainbat profil aztertu zituen. Baldintza horien artean zegoen goi mailako prestakuntza akademikoa izatea, espezializazio ikasketekin, lurraldearen ezagutza sakona edukitzea bai eremu sozialean eta bai ekonomikoan
publikoan ere, erakundeen gobernantzaren arloan esperientzia izatea, baita finantza, lege zein ekonomia arloetan ere. Zentzu honetan, rementeriaren alde egiteko mundakarrak erakutsitako esperientzia eta formakuntza aipatu dituzte edota erakunde publiko eta pribatuetan erakutsitako liderkoa ere. Deustuko Unibertsitatean zuzenbide lizentziatua eta ekonomian diplomatua da, 1973an Mundakan jaiotako Unai Rementeria. Mundakako alkate izan zen Gasteizko legebiltzarkide eta Bizkaiko aldun nagusi 2015-tik 2023. Foru arduradun nagusi gisa, administrazio kontseiluetan eta patronatuetan buru izan zen eta parte hartu zuen, ala nola, Metro Bilbaon, Lantiken, Bizkaiko Garraio Patzuergoan, Automotive Intelligence Centerren, Bizkaitiken eta 2023an berriz foru eta udal langileen borondatezko gizarte aurreikuspeneko erakundeak kudeatzen dituen elkarkidetza erakundearen lehendakaritzara heldu zen. Eta 2 urteko negoziaketaren ostean bukatu da Sidenor eta Sepi Talgoren kapitalean sartzeko prozesua. Aldaketa egin ostean administrazio kontseiluak Talgoren egoitza soziala eta fiskala arabara leku aldatzea onartu du. 1952an konpainiak bertan zuelako jatorria eta era berean Gonzalo Urquijo konpainiaren CEO kargutik kentzea eta Rafael Sterling zuzendari nagusi izendatzea onartu dute. Talgo kasteazken honetan balore merkatuaren batzorde nazionalari jakinarazi dionez, patzuergoak 36,86 milioi akzio erosi ditu, orain arte Pegasus sozietatearen esku zeudenak. Akzio horiek kapitalaren 29,76 osatzen zuten, eta 100 hori desagertu eginda aipatu kapital gehikuntzaren ondoren. Joan den azaroaren 6an lortutako akordio honen sinaturarekin, Talgoren salmenta prozesu luzea amaitu da ia 2 urtekoa enpresa buru belarri murgilduta izan, eta ohiko jarduera oso modu negatiboan eragin diona, enpresak berak adierazi duenez. Eta Nafarroan izapideak hain zuzen egin ditu gobernuak dermatosi nodularraren krisia dela eta bertako herrialdeko 120.000 beiri txertoa jartzeko. Foru gobernuak Espainiako gobernuari eskatu dio Europar Batasunari eskadi ezaiola Nafarroan dauden behia ziendetan dauden animali guztiei txertoa jartzeko. Frantziako estatuan 100 foku baino gehiago atzeman dira eta hortaz Nafarroako 120.000 behi eta txekorringuru txertatzea eskatu du Nafarroako gobernuak, ene sindikatua bat dator gobernu foralaren eskakizunarekin. Jose Maria Ayerdi, landa garapenerako eta ingurumenerako kontseilariak esan duenez, Frantziar estatuan 110 foku deklaratu dira jada, azken biak Nafarroako mugatik gertu 30 kilometrora eta ohartarazi duenez, kaldetutako zonalde horietan gaixotasuna kontrolatu gabe dago oraindik. Horregaitik hartu dute sektoreko ordezkariekin bildu ondoren, estatuko gobernuari Europar Batasunari baimena eskatzeko erabakia, Nafarroak bere behi buru guztiak hartzen dituen txertaketa kanpaina bat egin dezan. Hasiera batean ez da espero arazorik izatea parkatu neurria onartzeko, normalena, erantzun ona eta azkarra izatea da, eta urte amaierarako 120.000 animali horiek txertatuta egotea aurre ikusten dute. Kanpaina herrialdearen iparraldean zailagoa izango dela uste du Ayerdik, aberen sakabenaketagatik. Bestalde, Ayerdik adierazi duenez, txertoen kostua Europaren kontura izango da, eta Nafarroak bere gain hartuko ditu inokulazio prozesuak balio duen abelburu bakoitzeko 5 euro inguru. Txerri izurria eta hegazti gripearen inguruan ere bildu dira sektoreko ordezkariekin. Afrikako txerri izuriaren dagokionez, segurtasun neurriak zorroztu dituzte, Nafarroan 850.000 abelburu inguru daude eta neurriek zelaian eizatutako basurteen gorpuak erretiratzea jasotzen du besteak beste. Eta hegazki gripearen inguruan berriz, azken hilabete eta erdian kasurik ez dela detektatu esan du Ayerdik, baina segurtasunagatik olentzero edo erreken kabalgatak bezalako jaierriko gietan hegaztiak ez erabiltzeko neurriak martxan jartzen duela ohartarazi du. Dena den, guztiak eta estentziboaren barruan mugimendu batzuk magolkutzeko erabakia hartu dute. Informazioaren aria. Goizeko 9:25 gutxi, Donald Trumpen gobernuak ez ditu gehiago bere helburuak ezkutatzen Venezuelarekiko eta azken asteetako narkotrafikoaren aurkako gerraren erretokrikaren ostean Nicolás Maduro agintatik kanpo nahi duela onartu du Washingtonek eta horrekin batera Venezuelak dituen petrolio erreserba kontrolatu. Azken orduetan Venezuelako petroliontzi guztiei blokeoa ezarri dela ere jakinarazi du Ameriketako Estatu Batuetako gobernuak. Egoibelategi, egunon. Egunon, egunon entzule guztiak. Irailaren 2 ustezko narkotrafiko
trafikatzaileak direlakoan Estatu Batuetako armadak 85 lagun hil ditu Karibe itsasoan, baina ez dago modurik frogatzeko ontzi horietan zeuden pertsonak zertan ari ziren eta ez dute Estatu Batuetako agintariek froga bakar bat ere eskaini. Bada drogen aurkako gerra eredu berri bat baino azken egunetan frogatzen ari da Estatu Batuek betiko interes geopolitikoen atzetik dabiltza dela. Vanity Fair aldizkariari emandako elkarrizketa batean argiki esan du Susi Wiles, etxezuriko gabinete buruak, itsasontziak bombardatzen jarraituko dutela Madurok amore eman arte. Elkarrizketa berberean iradokitzen zuen Wilesek lurrezko eraso egiteko aukera aurrikusi dutela, baina ekintza horiek legezkoak izateko Kongresoren babesa beharko luketela onartu ondorioz gerra ekintza bat litzatekeela. Testuinguru honetan beste urrats bat eman zuen Estatu Batuetako gobernuak pasaden astelehenean iragarriz Venezuelan sartu eta bertatik ateratzen diren petrolio ontzi zigortu guztiak erabat blokeatu dituela. Izan ere, Trumpek ez du gehiago eskutatzen munduko petrolio erreserbarik handiena kontrolatu nahi duela. Venezuelako gobernuak kendu zizkien petrolio eskubideak itzultzeko exigitu du Trumpek nazioarteko legedian halako eskubidei aipamenik egiten ezaien arren. Modu irekian esan du gainera Trumpek petrolio asko zutela herrialdean eta berriz ere honen kontrola nahi dutela Venezuelako lurretan dagoen petrolioari erreferentzia eginez. Y seguirá el comercio para allá y para acá de nuestro petróleo y de todas nuestras riquezas naturales que por constitución, por decreto de Bolívar, pertenecen nuestras riquezas y nuestra tierra y nuestro petróleo a su único dueño legítimo, que es el soberano pueblo de Venezuela. Nazioarteko zuzenbidearen urraketarik ez dutela onartuko esanez, Nicolás Maduro, Venezuelako presidenteak agindu du mantenduko dituzela herrialdeak egindako importazio eta esportazio guztiak eta mezu zuzena bota dio Trump administrazioari. Nunca, jamás, never, never in the life, Venezuela será colonia de nada, de nadie, jamás. Maduro argiki esan du ez dutela onartuko beren herrialdea Estatu Batuen kolonia batean bilakatzea. Eta Nour Chamseko errefuxiatu guneko ehunka familiak beraien etxeak utzi behar izan dituzte Israelgo armadaren mehatxupean ostegun honetan hasiko baitira Zisjordaniako errefuxiatu kanpaleku honetako 25 etxe bizitza eraikinera izten dagoeneko 30.000 desplazatu baino gehiago eragin ditu estatu sionistak Zisjordania okupatuan. Turkaren herrian dagoen Nour Shams errefuxiatu kanpalekoa milaka errefuxiatu bizi dira gehienak 1998 eta 58ko Nakbaren ondorengoak. 2023tik etxe bizitzak eraisteko hainbat operazio burutu ditu Israelgo armadak bertan, erresistentzia palestinarrarekin kolaboratzen dutenaren argudiopean. 1960 dira soilik Nour Shamsen eraitsi dituzten etxe bizitzak. Gaurko hainbat eraikin gehiago botatzea aurreikusita dago. Asteazkenetik bertan dira armada sionistaren ondea makinak botako dituzten etxeetan bizi ziren hainbat palestinar identifikatu eta erregistratu dituzte Israelgo soldaduek. Operazio honen ondorio 300 lagunek baino gehiagok galduko dute euren etxea, hauekin 32.000 izango dira soilik Zisjordanian dauden barne desplazatuak. Aldi berean Gazako zerrendan Israelek okupatzen duen lurraldean zutik geratzen diren erekin bakanak eraisten diardu eta bertako herritarrak kanporatzen euren kontrolpeko lerro horiaren ekialdean daudelako. Lerroaren mendebaldean berriz, Byron denboralearen ondorioak pairatzen jarraitzen dute. Euritek eragin handia izan dute bombardaketen ondorioz dagoeneko oso kaltetuta zeuden eraikinetan. 17 eraikin erori dira osorik eta beste 80 partzialki. 12 dira berriz denboralenen testuinguruan zendu diren palestinarrak aurrak tartean. Eta aipatuko dugu baita ere, Egiptorekiko mugekide den Gazako zerrendan izandako 70.000 pasatxo heriotzek ez dutela arazo bat suposatu, Al-Sisiren gobernuak Israelgo estatuarekin harremanak estutzen eta normalizatzen jarraitzeko azken akordioa esparru energetikotik heldu da. 2040 bitarte luzatuko den eta milaka milioi euroko balio izango duen akordiori esker Israelek gase zornituko du Egipto. Estatu Arabiarrek Palestinar herriarekiko mantentzen duten elkartasun erretorika faltsua agerian gelditu da berriz ere. Benjamin Netanyahu Israelgo lehen ministroak Egiptori gasa saltzeko akordio iragarri baitu. Israelek 130.000 milioi metro kubiko gas natural salduko dizkio Egiptori 2040 garren urtera bitarte. 30.000 milioi euroko kostu izango dugu zira operazioak eta kopuru horren uneko 50 baino gehiago, 15.000 milioi euro zehazki bilduko ditu estatu sionistak. היקף העסקה עומד על 112 מיליארד שקלים.
Pozik bezain arro, Netanyahu Israelgo lehen ministruak nabarmendu du Israelen historiako gas akordio handiena lortu dutela eta zehaztu du gainera gasaren esportazioa Chevron enpresa estatu batuarraren bidez egingo dela. Eta nondik aterako da gas guzti hori? Leviatan izeneko gas hobi erraldoitik partzialki Gazako uretan edatzen dena. Nazioartetik jasotzen ari den kritiken aurrean, Egiptoko gobernuak esan du Israelek egindako genozidio sistematikoa gelditzeko lanean jarraitzen duela eta kausa palestinarrarekiko babes irmoa mantentzen duela. Hemen txanutzeko ditugu nazioarteko albistak. Eskerrik asko Goi. Gero arte. Kirol aria, naiz irratian. Carlos Vicentek 11 metrotatik sartutako gol batek erabaki du ostegun gauean Mendizorrotzan jokaturiko final 16renetako partida, final 8renetan da jada Alabes, Sevillari 1-0 irabazita. Lander Martínez, egunon. Egunon, bai. Joni Otok min hartuta zelaia utzi behar izan du 23. minutuan eta taldean protesonik hartu du bere lekua. Eta Boyere ordezkatu behar izan dute amaieratik gertu zeudela jokalaria zelairatu eta 20 minutura. Eduardo Kudet entrenatzaileak esan du garesti atera zaiela Sevillaren aurkakoa. Nos ha puesto la cosa difícil otra vez, el partido nos ha salido bastante caro, no sé lo de Johnny, que la verdad fue más precaución porque se fue cargando, pero lo de Lucas seguramente es algo un poquito más complejo, sin ser una... 77. minutuan Lukas Boyek pasea jaso du area barruan eta izkin egin ostean Sevillako atzelari batek penalti argia egin dio. Carlos Vicentek ez du arkatu 11 metroetatik eta gola egin du Babazorroentzat. Bestalde, Osasuna 2025-2026 demoraldiko kopako final 8renetarako sailkatu da. Hueska utzi du txapelketatik at 2 eta 4 gailenduta. Hueska eta Osasuna parean aritu dira aurreneko zatian. Lehenengo ordu erdian ia ez dago aukerarik izan, baina azken minutuetan ordea partida bizitu eginda. 35. minutuan Hueskak aurre hartu du Dani Lunaren bidez. Horrek falta jaurtiketa egin du eta baloia arean zeuden hainbat jokalarien artean igarota Aitor Fernandezen atera sartu da. Atezain arrasatearrak ezin izan baitu jaurtiketa ikusi. Luzapenean, baina Raúl García de Arok erdinketa egin du. Area barrutik egindako erremate trebe bat baliatuta. Kortajarenak binakoa jarri du. Luzapeneko lehenengo zatia amaitu baino lehen, 111. eta 117. minutuetan ordea Osanbelak eta Budimirrek 2 kornerretan kanporak eta erabaki dute. Osasuna beraz final 8renetan izango da. Osanbela partidu ostean aski sufrituta baina pozik. Sabíamos que iba a ser un partido muy jodido porque bueno, pues ya sabemos cómo es la Copa, cualquier equipo en su casa pues te pone las cosas difíciles, pero bueno, hemos sabido sufrir y hemos conseguido pasar de ronda, que era lo importante. Bausek, kirol kontuak, eskerrik asko Lander. Gero arte. Bizkaiko dendetan eta zerbitzuetan ordaintzerakoan Ekin QR-arekin. Fisioarenean Ekin QR-arekin. Ilapaindegian Ekin QR-arekin. Eta pintxopoteoan ere bai. Eskatu beti QR-a duen tiketa. Horrela, iruzur fiskala eta lehia desleiala saiesteko dituzu. Baina eta berriz ordainketetan Ekin QR-arekin. Bizkaiko Foru Aldundia. Gabonetan Bizkaiko artisautza erosi eta oparitu. Gabonart. Egurra, loreak, larrua, jostailuak, beira eta abar. Bilboko Areatzako kaian, abenduaren 12tik urtarrilaren 5era, goizez eta arratsaldez. Informazio gehiago gabonart.blogspot.comen. Antolatzailea Arbaso, Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntzarekin. Adimen artifiziala kolektibo kalteberen aurkako diskurtso faltsuak edatzeko tresna bihurtu da. LGTBI pertsonak, gazteak, emakumeak edo adinekoak besteak beste, gorroto honen guztiaren jomuga dira. Teknologia sekula ez delako neutroa, eta eragiten dituen kalteak mugatzea denon ardura delako, naizetik desinformazioari aurregin, trampak agerian utzi eta bidegabekeriak salatzeko konpromisoa beresten dugu. Konpromisoa, erantzukizuna, zorroztasuna. Naiz.
4:30 Master Laboral Kutxa txapelketak final berria izango du igande honetan. Amaia Aldaik eta Enara Gamindek neurtuko dituzte indarrak Gernikako Santanape pilotalekuan. Bizkaitarren arteko leian, Dimoztarrak bere 4. txapela bilatuko du Kaiolan, 18 urteko Laukiztarrak falta zaizkion txapel bakanetako bat eskuratzeko borrokatuko duen bitartean. Naiz irratitik ere bertan izango gara, eguerdiko 12etan hasita, Nora Mendizabal pilotaria, Ane Urkiri naizeko zuzendaria, eta nineu Jon Garate ariko gara kontakizun lanetan. Bizi gurekin 4:30 Master Laboral Kutxako finala, abenduaren 21ean, eguerdiko 12etan, naiz irratian. Informazioaren aria. Goizeko 9:04 gutxi heldu zaigu analisi mailaren tenorea eta goiz honetan Alaia Sierre eta Martxelo Diaz lankideak izango ditu gurekin, gara eta naizeko kazetariak. Egunon? Kaixo egunon. Egunon. Zer modu zaudete? Ongi izan beharko. Ondo bai. Oporko gozakaso? Bueno, por gutxi ditugu egia esan, jaiegunak jaiegun eta bestetan ere pixkat lan beharko ditugu ere astebuetan. Alaia? Bai, bai, barkatu, bai, opor gogoekin eta gaixorik ez jartzeko gogoekin ere, bai, ikusita gripe bolada hau, horrela. Hori ere garrantzitsua izaten da. Eta aipatuko dugu, gaurkoan Gasteiz aldetik hasi beharra dugu, 50 pentsiodun inguruk itxialdia burutu dutelako 24 orduz, Koroatzeko elizan Gasteizen, eta hain zuzen, bai, Arabako hiriburuen eta bai, Iruñan ere egitekoak diren manifestazioaren bezperan. Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak deitutako manifestazioa egin dute Gasteizen asteazken honetan eta Nafarroako hiriburuan ere mobilizazioa egin dute. Parlamentuaren aurrean egindako elkarretaratzean talde parlamentario guztiei zuzendutako idazkia erregistratu dute. Arrazoiak antzekoak dira, pentsio minimoen osagarri bat aldarrikatzea, lanbiderteko gutxieneko soldatarekin parekatuz eta pentsio horiek banaka aitortu eta aplikatzea. Inflazioa pentsioak baino gehiago igotzen dela salatu dute pentsiodun. Bueno, hemos hecho unos cálculos de pensión, de la subida de las pensiones, que ha sido como 1 y pico %, pero en los mismos años, mismo tramo de tiempo, la bolsa de la compra ha subido en un 36%. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoaren kasuan, EAJak eta PSek herri ekimen legegilea baztertu zuten eta 2026ko aurrekontuetan ez da partida ekonomikorik egongo gutxieneko pentsioak osatzeko. Elkarretaratzeko partaideek ezin dutela itxaron esan dute. Y esa gente no puede estar esperando a que el año que viene tal, porque aquí la vida se nos va. Nafarroan ordea, gobernuaren eta EH Bilduren arteko akordioari esker, 1.100 eurorainoko gutxieneko pentsioen osagarria egingo da 14 ordainsarietan. Itxialdi honen berri izateko gurekin da ere, Jesus Mari Saubies, Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduko kidea, itxialdiarekin bat egingo dugu Koroatzeko eliza horrekin. Egunon? Egunon, denori. Dagoeneko 24 orduak betetzear da itxialdia, nolako jardunaldia izan da? Oso emankorra izan da, hemen egon gera 50 esan dezun bezala, baina gero gaia jorratzen atzo, goiko eztabaidan eta arratsaldeko eztabaidan, egon ginen 70 ere, Gasteizik etorritako jende asko, hemen gai batzuk eztabaidatu ditugu, eta gaur ja hemen prestatzen ari gara, segituan 10:30 edo Bilbo plazara joateko manifestaziora. Oraindik nabarmena da herri ekimen legegilaren ezezkoaren itzala? Bai, hori nabarmena da, uste dugulako iruzur demokratiko galante izan dela, hainbeste sinadura urte oso bat iraundu du prozesuak, guk ILP erregistratu genuen parlamentuko erroldan igazko irailaren 26an eta aurtengo irailaren 25ean ezetza eman zioten parlamentuak eztabaidarik egin gabe. Hori da, urte oso bat, 375 egun prozesu ofiziala bezala. Eta guk ez dugu uste hori onartzekoa denik, eta horregatik gaude, ez dugula etxiko
eskatzen duguna lortu arte uste dugulako justiziazkoa dela. Eta gizarteak behar duen gaur egunean erantzuten diolako gizartearen beharrari. Eta herri ekimen legegilari ezezkoa eman zitzaionetik, izan duzue kontakturen bat legebiltzarreko alderdiekin? Ez, oraindik ez. Beraiek itxi zuten atea, eta noski, beraiek deitu beharko gaituzte. Guk eskatu ditugu hiru agerraldi bertako batzorde, parlamentuko batzorde ofizialetan, badakizu, bata da berdintasunaren batzordean, bestea lan eta enplegu batzordean, eta hirugarrena gobernantza eta parte hartze publiko partaidean, batzordean. Hau da, ILP-ari buruz hitz egin nahi genuke, hori nola esaten zaion, herritarren parte hartzea. Bestea da, lan eta enplegu, jorratzen dalako RGI eta laguntzak eta abar. Eta hirugarrena, noski, emakumeei muzin egin zaielako, genero arrakala gainditzeko orain zegoen aukera. Eta Euskal Gobernuak askotan egiten du propaganda, genero arrakala zero, gobierno basko, baina gero, gezurra iruditzen zaigu. Hor, bestalde, ez dakit alderaketak egiterren, Nafarroan egonda ere, akordio bat, pentsiodunek 1.000 eta 100 euroko pentsio izan dezaten, zuek alternatiba nola ikusten duzue? Oso ondo, nik uste dut aurrera pasu galanta dala, gainera da 1.000 eta 1.100 euro 14 ordaintzalitan. Baina Nafarroan egiten dute fiskalitatearen bitartez, diru zerga bilketaren bitartez, baina hemen Euskal Herrian dauzkagu 3 diputazio, eta orduan hemen ezintzan horrela egin, horregatik Nafarroan aldena, hemen bide horreti bintzat ezintzan. Euskal Gobernuak han egindan bezala, hemen ere egin zezakeen. Bide batetik edo bestetik, beraiek esaten zuten parlamentuan aurkeztu genuenean, bai, ederra egin degula, eta, ados daudela gurekin, baina hau ez omen da bidea, ez atzu ezin dan bidea, Guk ez gaitzuk, jakitzunak guztiz. Eta bide fiskaletik egiteak ze ezberdintasun dakar? Ezberdintasun daka, hemen 3 probintzi daudelako, eta zailago dalako, eta gaineran egin dute, naiz eta zuk ez ordaindu zergarik, zuri ematen dizute, pentsiodunak eta baldintza betetzen badituzu, zuri itzultzen dizute 1.100 euro arte, naiz eta zuk ez ordaindu. Hemengo zerga politika, hemen Euskal Herriko elkartean, bakarrik ordaintzen dizute, ordaindu baldin baduzu. Orduan horrek agintzen du lege batzuk aldatzea, ordaindu ez duenak ere kobratu dezakelako tokatzen bazaio. Orduan pixka argitzeko eta zehazteko gehiago. Nafarroako kasu berri honetan, demagun pentsiodunak ez ditu zergak ordaintzen, eta baldin badago tartea ordaindu beharrekoaren eta 1.000 hoien artean, diru hori bueltatu egiten da? Orduan, egiten du deklarazioa, naiz eta minuzero eman, berdin da, eta ez errez ordaindu, orduan itzutzen diote dirua, ematen diote, horrez da itzuli eman egiten diote. Eta orduan, aurrera pauso garanta da, eskubide bezala, eta nik uste dut bide honetik doala hori. Hor, pentsatzen dute, Nafarroan posible izan baldin bada, aipatzen zenuen, EAeko komplikazioa bada 3 foru ogasun daudela, baino, akaso foru ogasun bakoitzak alko luke hartu erabaki hori eta gero Euskal Finantzen kontseiluan adostu? Claro, hemen foru aldundi bakoitzak bere eskumenak dauzka zergari buruz. Orduan bakoitzak hartu ditzake bere neurriak izan ditzake ezberdinak. Oso gorapilatsua da. Nik uste dut gure kasuan, Euskal Autonomia Elkartean, Euskal Gobernuak hartu beharko luketela, politika orokor bat eta 3 herrialde entzat berdina izan dadin. Baina, beraiek ikusten badute beste bide bat, ipini dezatela martxan. Bestalde, gaur EITB maratoia da, sartze aktiboa dute izpide eta honekiko kritiko zarete. Ekimenik edo aurreko duzue? Uste dut parregarria dela. Ondo irutzen zaigu EITB maratoiak egitea,
orain arte egin diran bezala. Baina, esatea nagusien osotasuna eta osasunaren aldekoa dala, eta eske 600-800 eurokin hori mantendu daiteke, eta gero dirua biltzen fundazio bat, Euskal Gobernuko fundazio batentzat, ez dago dirurik hor, txapela pasatzen, txapela pasatzen dirua jasotzen, ez dago aurrekontuetan dirua hori martxan jartzeko, fundazio bat egin, baina, lotxagarri, dutzen zaigu. Orain arte egin da bezala, bai, erakunde mordoa dago diru zain eta diru beharrearen zain. Eta hauek, nik uste dut impresentablea dala. Gutxienez ikuspegi honetatik. Gaurko ere, mobilizazioak deitu dituzue, jakin nahi dut, nolako ekintzak edo aurre ikusten dira? Gaur torriko dira Bizkaitik, Gipuzkoatik eta Arabatik, autobus asko. Formato honekin egiten dugun bakoitzean bezala, eta 11 aterako da manifestazioa, eta beti bezala arrakastatxo izango da. Normalean biltzen gera 3.500 horrela kalkulatzen du polizi municipalak eta horri biltzen da. Gaur ere antzekoa izango da. Eguraldiak laguntzen du, eta, nik uste dut jendeak badakiela zer garrantzia daukan guk egiten ari garena, eta orduan babesa badaukagu. Sindikatuak ere egotziren hemen atzo, agurtzera etorri ziren, Esteila, SSK, ELA, LAB, danak etorri ziren ona, itxialdi honetara, eta hemen egon ginen beraiekin, jende guztia, eta, dana posik, ez da. Gauzak mugitu egin behar dira. Diagongo bera, gaurko mobilizazio horretara, Jesus Mari Zubies, mila esker, goiz honetan gurean izateatik. Eskerrik asko. Venga, agur. 3 minutu gelditzen zaizkigu goizeko 9 izan daitezen, baina hala ere, sakondu ahal izan dugu, Nafarroan gertatu den horretan, eta argiki azaldu digu Zubiesek orain zer duten Nafarroko pentsiodunek, zergentzako salbuespen bat, eta 1.100 euro arteko konpentsazio bat. Zakite, Martxelo, zurekin hasiko gera, Iruñan bertan zaudela, nolako neurria izan da hau, eta bertan pentsiodunek nola jaso dute albiste hau? EH Bilduk Nafarroko gobernuarekin lorturiko akordio baten bidez eratzen da neurri hau, gaur onartuko da parlamentuan, eta beraz, aurrekontuen akordioren baitan ere koka genezake hitzarmen edo akordio ere, ez? Eta, ni uste aurrera pausua badela, ez? Azkenean 1.100 euroko pentsio minimoa izatea, aurrera pausua da, nahiz eta, soldata minimoarekin alderatzeko oraindikan ere tarte handia gelditzen bada ere, esan bezala aurrera pausua da, egungo pentsio minimoak muga horretan kokatzea, ez nahiz eta behar bada ez izan oraindik ere nahikoa, eta nik esango nuke, pixkat esadoz nagola pixkate hitz egin dugun kidearekin, jubilatuen ordezkariarekin, horrelako akordioak ere ni uste lortzeko EAen egingarriak dira, ez, eta behar dana da borondate politikoa, azken finean ere diputazioen zergak hiruen artean adosten dira handi batean, eta horrelako tresnak martxan jartzea azken finean autogobernua herritarren mesedetarako jartzea izango litzateke, ez askotan hitz egiten autogobernua zabaldu behar dela, eta ni uste horrelako gauzetarako ere ditugun tresnak behar bada ez direla behar bezain aprobetxatzen, eta zentzonetan ni uste azkenean Nafarroan dauden alderdiek, akordua lortu duten alderdiek, eta EAen gobernatzen dauden alderdiak, eta EH Bildurekin kasu honetan ere, azken finean indar politiko berak dira, eta ni uste akordio bat lortzea ez zala izango hain komplikatua borondate politikorik egongo balitz. Hain zuzen, hildo horretatik jo nahi nuen, EAen, denok badakigu, herrialde bakoitzak bere ogasun propioa baduela, modu koordinatuan ez baldin bada, ezakit, neurri hau hartu, eta gero horretarako koordinazio maila da Euskal Finantzen Kontseilua. Alaia, ezakit, okerrez banago zuzenduko diazu, ezakit zu atzo izan zinen
pentsiodunekin edo Jon Salgado, alakorik edo aipatu zen? Ez, Jon Salgado zen, bai. Bueno, jakin nahi dut ere, pixkat nola ikusten duzu bestelako alternatiba? Bai, bueno, nik uste dute Nafarroan hartu den erabaki hori, bai, aurrera pauso bat dela, eta baita, eredu bezala erabili daitekela, ezta? Eta eaen hartu daitezken erabakien hildoa, definitu dezakela. Eta, Martxelok esan duen bezala, Nafarroan lortu baldin bada akordio politiko hori horretara iristeko, eaen ere bai posible da lortzea, eta posible da, horretara, neurri hori edo antzeko neurri bat esartzea. Baina, klar, argi dago, ILPA, eztabaidatu ere ez dutela egin, eta horrelako jarrera ikusita, ez dakit aurrera pausorik eman nahi duten, kontua horrela utzi. Goizeko 9:00 heldu gera, azken ordukoak aipatu beharra dauzkagu, izan ere Bizkaibusek Gipuzkoako mugi txartela onartuko du ordainketa bide baliodun gisa bere sare osoan. Ostegun honetatik aurrera Zala Badiela, egunon. Egunon Peia eta egunon entzuleok. Foru erakundearen arabera aurrerapen horrek urrats erabakigarria dakar Bizkaian erabat konektatutako garraio publikoaren sistema baterantz, lurralde kohesioa indartuz eta erabiltzaileen esperientzia hobetuz. Beren ohiko txartela berme berberarekin erabili ahal izango dutela operadore desberdinekin, eta bestalde aipatu beharra dugu ere, trafiko kontuetan 3 pertsona zauritu direla ostegun honetan BI-637 errepidean, Erandio parean, izan den istripu batean 3 ibilgailuk eta autobus batek talka egin dute segurtasun sailak jakitera eman duen. Ez beharra, goizeko 8:10 gitxiago aldera gertatu da, eta ezkerreko eta erdiko erreiak itxi behar izan dituzte. Antza denez, autoetan zioazenak dira zaurituak, arin zaurituak dena den, iturriak ez dute oraingoz argitu autobuseko bidaiariaren artean zauriturik aldagoen. Eta egunaren nondik norakoak ere aipatzeko gurekin da, Itxaso Leon, egunon. Kaixo, egunon, Peie, egunon entzuleok, ostegun honetakoa zestoako 6 auzipetuen aurkako epaiketaren azken eguna izan beharko litzateke printzipioz, akusatuek deklaratuko dute. Politikagintzan hainbat hitzordu daude mahai gainean, esate baterako Gasteizko Legebiltzarrean EH Bilduk proposatutako Osakidetzako osasun mentalaren eredu eraldaketa jorratuko dute, edota Mikel Mantzixidor Ararteko hautatuko dute. Nafarroako parlamentuan berriz aurrekontuak eztabaidatu eta bozkatuko dituzte, kanpoaldean pentsiodunen mugimenduak elkarretaratzea egingo du. Bestelako kontu bat, Euskalgintzaren Kontseiluko zuzendaritzak prentsaurrekoa eskainiko du gaur Andoainen botere judizialaren euskararen normalizazioaren aurkako azken mugimenduen arira. Elizondo Nerdiz Bizirikek Esteribarko elkinto mehatze proiektuari buruzko informazioa eskainiko du. Bestalde Gernika Palestina ekimenak ere agerraldia egingo du Bilbon Palestinarekin elkartasun ekonomiko areagotzeko ekimenak aurkezteko. Eta bueltako protestengatik 4 pertsonek deklaratu beharko dute Iruñan. Kanpoan ere elkarretaratzea dago deituta. Ekonomia gaietan gaur aipagarria pentsiodunen mugimenduak manifestazioa duela Gasteizen, Iruñan bezala, pentsioak osatzeko herri ekimen legegileak jasotako ezezkoa dela eta gainera egun honetan bertan ospatuko den EITB maratoia ekimenarekin bat etorriko da hitzordu hori. Laboral Kutxak Euskal Ekonomiaren perspektiben inguruko txosten aurkeztuko du 2026 urtera begira Bilbon eta Iruñan. Confebaskek ere uneko koiunturaren inguruko aurkeztuko du, eta bestalde Eustatek udal barne produktu gordinari buruzkoa. Munduan, Europar goi bilkura espero da Zelenskirekin, eta kiroletan Atletik Urenseren parean izango da gaur arratsaldeko 7:00. Kulturarekin amaituko dugu, asteburu honetan jokatzekoa den Bizkaiko bertsolari txapelketaren finalaren aitzakian, paperean ekarriko dugunaren aurrera pentsoa eskiniko du naizek. Hauek nabarmenduta, eskerrik asko Itxaso. Eskerrik asko Pegi. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada zerbait? Aipatu berri dugu Pegi hainbat ibilgailuren arteko istripua izan dela, BI-637 errepidean 9. kilometroan Erandion Bilboko norantzan 2 errei itxita daude, eta beraz horren ondoriozko autopilaketak. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ribarduzeak. Eguraldi lasaia nagusituko zaigu, naiz eta egunaren amaieran aldaketa batzuk izango diren. Goizean, behelainoa agertuko da hego isurialdeko hainbat txokota, baina bereziki Araba eta Nafarroa hegoaldean, eta bertan gainera iraunkor xamarra izango da, naiz eta goizean zehar pixkanaka jasotzera egingo duen
Gainantzean, goi mailako doi finak ikusiko dira zerua, baina giroa ederra izango da. Arratsaldeko lehen orduetan lurralde osoan erdi eta goi mailako doi batzuk ostarte zabalekin tartekatuko dira eta oso eguraldi polita izango da, baina arratsalde erditik aurrera mendebaldetik barrena erdi mailako deiak ugarituko dira, azken orduetan zerua esteliko da eta gau partean jada Bizkaia eta Araba mendebaldean zaparradatxoren bat edo beste ere izango da. Hego-haizeak protagonismoa irabaziko du, zakar edo oso zakar joko baitu, bereziki kostaldean eta lurraldearen ekialdean, hau da Gipuzkoa ekialdean, Nafarroa ipar partean eta iparralden. Temperatura minimoek eta maksimoek gora egingo dute, minimoak 5 eta 12 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantauriar isurialdean 13 eta 17 gradu bitartean, eta Hego isurian 9 eta 14 gradu bitartean, temperatura freskonak ohiko den bezala, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Informazioaren aria. Nekazaritza ekologikoan argi dugu. Sigilo ekologikoa ofiziala da eta ziurtatzen du produktua benetan zainduta dagoela. Osasuntsua eta naturala, barazkiak lurrean hastea eta ganadua aire zabalean bizitzea da. Hau da logikoa, ekologikoa. Nire erreleboari lur emankorra eta etorkizun hobea eskaini nahi dizkiot. Zuk ere argi baduzu, kontsumitu elikagai ekologikoak. Ekologikoa dena hobetzeko. Informazio gehiago ekolurra.eus. Eusko Jaurlaritzako elikadura, landagarapen, nekazaritza eta arrantza sailak babestuta. Burdindegi honek euneko pinu zerrautzezko peleta dauka. Eta aholkularitzarik onena peleta estufetan eta premia bakoitzera egokitutako zu egurrean. Alkain Hondarribia eta Algain Astigarraga. Erantzunik profesionalena hauetan ere bai. Iturdinegia, tresnak, laneko arropa, eraikuntza materialak, pintura. Bai, Alkainen. Euskotrenek jakinarazten du. Badator Santo Tomas, zatoz trenez Euskal Nekazal jaiaz gozatzera eta ahaztu autoa. Informatu ordutegi guztiei buruz webgunean eta aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Bertsozaleak sarie. Kotxean zoazie Bizkaiko bertsolari txapelketako finalera. Onik heldu sarie, baina konturatu sarie denboran atzera egin dozuela eta mende honen hasierako final batean zagozie. Ez, mende hasierako ez. 2025ko Bizkaiko bertsolari txapelketako finala izango da larunbat honetan eta naiz irratian zuzenean jarraitu alko duzue. Aitor Bizkarra Ruiz. Aitor Etxebarria Zarraga Gabiola. Gorka Pagona Barraga Horria. Jone Uria Albizuri. Oiana Bartra Arenas. Onintza Enbeita Maguregi. Saber Altube Sarreon Handia. Zabat Gaiete Beitia Abaroa. Larunbata abenduak 24:00 hasita. Bilboko Lakasillatik, Eli Pagola, Andoni Rekondo eta Eneko Abasoloren eskutik. Taia hurrengoan agertzen garen etorkizunean. Bizkaiko bertso finala, naiz irratian. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria, naiz irratian. Goizeko 9:09 Euskal Autonomia Erkidegoak guraso bakarreko familiei buruzko lehen dekretua onartu du. Heldu den urtetik aurrera guraso bakarrek ziurtagiri digital bat eskatzeko aukera izango dute. Honen nondik norakoak ezagututzeko, gurekin dugu Izaskun Lertxundi, Ama Bakarren elkarteko bozeramailea. Egunon. Egunon, bai. Guraso bakarren familietako dekretua argitaratu du Eusko Jaurlaritzak. Jakin nahi dugu, ea honek nolako ondoriak izango dituen dekretu honek zuengan? Hain ikerketarien, guretako definizio bat eman dabe, edo, horrekin gure limbo administratibo egotik alako. Barkatu, Izaskun, nahiko kaskarren zuten zaitugu, ez dakit, jartzaitezke lehioren baten alboan edo? Estaldura behizateko? A ber, orain? Orain, bai, nabari daldea, barkatu moztu izana. Entzuten zaitu uste, moztu? Bai? Ondo entzuten algaituzo? A ber, hemen.
esan zuten bezala, barkatu Izaskun. Konponduko dugu konexioa momentu batean eta segituan gatoz bueltan. From the other side, we swam with the moon to an island in the Black Lagoon. Dreaming as the hours fade away, watching as the sunlight does the same. Everything we are is on the line. Let's pretend it's not us tonight. Can't get away. Can't get away. Can't get away. Can't get away. Orain bai, konpondu ditugu estadura arazo horiek Izaskun Lertxundirekin. Kaixo, Izaskun berriro ere? Kaixo berriro bai, egunon. Zelako alde orain. Bueno, guraso bakarren familietako dekretua argitaratu du Eusko Jaurlaritzak, nolako ondorioak izango ditu honek zuengan? Bueno, dekretu honekin gure familientzako oinarriak jarri ditugu. Orain definizio bat dago, eta orain badakigu zer dan familia monoparental bat, bi botatako familia monoparentala daude, alde batetik jatorriz, horrelako atinenak, eta beste batzu bizitzak monoparentalitate egoera batera eroan dituena. Baina, bueno, hori orain ondo definituta egonda, guk gure karneta, gure txosten digitalekiko dugu, eta edozein tokira goazela, gure familia eredua zindan aurkeztu izango dugu. Eta, bueno, Eusko Jaurlaritza bai, esan dizkigu, zeintzu neurritara, sartzeko aukera aukiko dugun, eta hemendik aurrera, aurren urteetan, Eusko Jaurlaritza, aldundiekin, udaletxeekin, egin beharko dugu, guretzako zeintzu neurri adosten dituzten. Aipatu zuzazki ziurtagiri bat izango dela, ziurtagiri digitala, ezagit, honek zertarako bide emango du? Momentuz, ez dakit, familia nitzek dituzten karnetaren antzekoa izango da. Orduan, edozein tokira goazela, eta guretzako aukera batzuk eskubideak baldin badauz, karneta hori erakutsita, lortu izango dugu eskubideetara heltzea. Orain momentuz Eusko Jaurlaritzak komentatu duenez, orain urtarrietik aurrera, gure familia ereduak ume bakar bat eukinda, 7 urtera arte, diru laguntza bat eukiko dugu, orain arte bakarrik 3 urtetara arte zan, orain mendik aurrera 7 urtetara arte, eta horrelako hainbat eta hainbat neurri adostuko direla uste dugu urren urteetan. Orain artean definiziorik gabe, zailtasun burokratikoak edo administratiboak izan dituzue? Gizarteak orokorrean usten zuen diru laguntza pila bat genituela, baina esan horrela. Gure familia eredua hori definitu barik zegoenez, ez genukan inolako diru laguntzarik. Eta, hemendik aurrera, espero dugu, eskubide desberdinak lortu izatea. Ez bakarrik diru aldetik, batzutan ez bakarrik dirua. Baizik eta, batzutan, udalekuetan edo lako tokietan, igual agian sartzeko aukera puntu baten bat gehiago, edo, beste lako neurriak, seguretzako kontziliazioa, danontzako da zaila, baina gure familia ereduarentzako zailagoa oraindik. Horre, jakin edugu, baita ere, elkartean nola bizi izan duzuen prozesu hau, dekretu hau sortzeko prozesua, zuek ere bertan parte hartu dute duzuen? Prozesua luzea izan da, gure elkarteak 17 urte daroaz dekretu honen atzetik,
azkenengo urteetan Eusko Jaurlaritza itxaroten zebilen, estatu mailan familia lege bat ateratzeko. Baina azkenean ez dator, eta azkenean dela 2 urte, Eusko Jaurlaritza lanean hasi izan, eta azkenean erabaki zuten ez itxarotea, eta Euskadik bere dekretua ateratzea. Eta egia da, dela 2 urte, Eusko Jaurlaritzak gonbidatu gintuztela familia kontseiluan parte hartzera. Eta, kontseilu horretan gaudenetik, dekretu honek bebai abiadura hartu da, eta, azkenez, urren urteko urtarriaren batean, egia bihurtuko da. Eta horre, lanketa prozesu honetan, nolako beharrak identifikatu dituzue eta zer nolako esparruetan egin dituzue ekarpenak? Guretzako oso garrantzitsua zen 2 umeko familia monoparentalitateen borroka, ez? Familian hitzek adibidez 3 seme alabekin, 3 zati 2, 1,5, ez? Eta gure kasuan 2 seme emakume edo gizon batentzako bakarrik, 2. Osea, jaso behar dauen pisua, esama handia da. Eta ez genuen ulertzen nola gizarte egituen hainbat eta hainbat neurri familia anitzak babesteko, eta ondo iruditzen zaigu, eta horrela izan behar dela uste dugu, eta zergaitik guretzako ez, eta gu horretan ibili gara jotake, eta pozik gaude gu horretan ibili gara lanean, eta azkenean Eusko Jaurlaritzak legeztatu dago ez bakarrik 2 ume ditugunetik, baizik eta lehenengoa daukagunetik, eta eskertzekoa da benetan. Hor, jakineko nuke ere baitare ea dekretu honek eragin ahal izango duen, zehazki, guraso bakarreko familien estigmaren bueltan? Egia zorionez, nik ez dut uste horren besteko estigmareko gunez, gaur egun. Orokorrean, gure elkartean behintzat bizi duguna, gizartean nahiko prest dagoela gure familia ereduarentzako. Nahiko normaltasunez hartzen da. Igual beste gare baten esan horrela, eta guk ez dugu familia monoparentalak aintzina asko sufritu zutela. Igual orain, gure kasua ez da estigma hori. Gure kasuan orain, eguneroko bizitzarako ditugun zailtasunei aurre egitea. Azkenean gure vulnerabilidade puntu handiagoa da. Bakarrik nagusi badago etxearen ardura hartzeko, eta gaizotzen bada, lana faltatzen bazaio, edozein gauza gertatzen bada, familia arazotan aurkitu daitekelako. Aipatu nahiko nizuk ere, pixkat horre zuzenean aipatu dizut estigmaren elementua, denboranekin edo ezakit, zuek nabaritu izan duzu edo eraldaketarik egon da? Gure familia eredu hau handitzen doa. Egunero, gure elkarte hau estatu mailakoa da, oraintxe bertan 4.500 bazkide gara, eta delegazio desberdina dauz, eta Euskadiko delegazioak 420 kide ditu, eta urtero 70 bazkide gehiago sartzen dira, así que azten gabilz. Horre, ezakit, pixate ikusten duzu ere, gizartaren joerak ere horretara gara mazala, guraso bakarreko familietara? Bai, egia da, ezakit zorionez edo zoritzarrez, ezin dizut esan, baina agian bikote harremanak ez, orain ez dira hain egonkorrak, aintzina ziren bezala, eta, momentu baten, 40 urte inguru ditugunean, hausnarketa sakon bat egiten dugu, emakumeok orokorrean, eta erabaki bat hartzen dugu, edo umerik barik jarraitzea, edo bakarkako familia bat osatzea. Eta, gero bizitza ez dakizu, agian batekin bukatzen duzu, baina, orokorrean guk sentitzen duguna da amatasuna nahi genuela, eta hau beste bide bat dela. Jakineko nuke baitare ea dekretu honek genero ikuspegia kontuan hartzen duen, aipatzen zen bezala kontuan izan da familia hauen gehiengoa emakumeek osatzen dutela? Egia da orokorrean 80 baino gehiago, gure elkartean 100, Euskadin behintzat, emakumea gara. Eta, barruan hori, amatasuna zaila da, amatasuna bakardadean zailagoa, eta emakumea izan da, normalean badakizkigu emakumeak ditugun zailtasunek, lan esparruan, normalean soldata txikiagoak, edo egonkortasun handiagoa.
Baina, bueno, orokorrean dekretuak definizio bat ematen dago, eta hori oinarria, eta gero hortik aurrera, egin kontiren lege guztia, uste dugu, familia ikuspegia kontutan hartu behar dela, eta gero, pues, genero ikuspegia bere bai, ikuspegi zabala. Jakine dugu, baita ere, lehen aipatzen zenituen laguntzak, nola lagun dezake neurri honek pobrezia arriskuan dauden familian egoera hobetzen? Bueno, agian igual neurri hauek ez dira pobrezian dauzen entzako, Osa, igual horretarako beste neurri batzu dauz. Nik uste dut neurri honek bizkatxo bat, igual, kontziliazioaren arazoa bizkatxo bat moteltzeko, igual balio izango dau. Eta jakine dugu ere, etorkizunera begira zeintzuk izango diren urrengo erronkak, guraso bakarreko familien babesari dagokenez? Bai, hori esaten nizuen bezala, orain Eusko Jaurlaritza foru aldundiekin, udaletxeekin, enpresa pribatuekin, hainbat eta hainbat ekin beharko dugu berba, eta, bueno, ateratzen diren arau guztietan gure familia eredua daitela. Adi, egongo gera, etorkizunera, Izaskun Lertxundi. Zehazki, ama bakarren elkarteko bozera malea, eskar mila goizonetan gurean izategatik. Eskerrik asko zuei, egunen agur. Berdin, jakine dugu, Martxelo eta Alaia nola bizi duzue, edo nola ikusten duzue jazoera hau, aipatzen zigun, agian, zehazki, nola orain definitu egin dela guraso bakarreko familia eta honen baitan, babeserako lege bat edo dekretu bat badela. Alaia, zurekin hasiko gara. Bai, niri, hasteko harrigarria iruditzen zaite, hain, orain definitu izatea ez, eta hain, niretzat berandu da, definizio hau eman dela, eta laguntza hauek eskuratzeko bidea eman zaiela, garrantzitua iruditzen zait, izan ere, argi dago, guraso bakar bat duten familiek zaitasun handiagoak dituztela, hasteko lana eta zaintza uztartzeko, gero ekonomikoki ere bai, eta, azpimarratu behar da baita, gehiengoa emakumeen familiak dire, hau da, bakarrik ama daukaten familiak direla, baina bai hori nabarmenduko nuke. Garrantzitsua iruditzen zaidala, aurrera pauso garrantzitsua dela, eta berandu bada ere, txalotzekoa dela erabaki hau. Martxelo? Bai, azkenean, dagoeneko gure artean dagoen errealitate bati erantzutea da, eta Alaia esaten duen bezala behar bada, berandu gabiltza edo aldez aurretik egin beharreko zerbait da, eta honekin batean ustete, horrelako neurriak, aurrak izateko laguntzak eta ustete beharrezkoak direla azken aldian gure jendartean, izan ere jaiotze tasa bera doa etengabe, eta horrek etorkizunera begira badirudi ere, arazo demografikoak eta arazo politikoak sortuko ditula, zentzu horretan aurrak izateko laguntzeko neurriak, ustete beti ere ondo batozela, eta zentzu honetan ustete esan bezala badagoeneko gure artean dagoen errealitate bati erantzuteko neurria dela. Horre baita ere, aipatzen zigun, orain handitzen duala, halako familian kopuru, urtero 60 bazkide gehiago ere izaten dituztela. Nola ikusten duzu zuek gizartearen joera Alaia? Bai, egia esan ez dakite zein izan daiteken arrazoia hau gertatzeko, baina nik uste dut baita ere gizartearen barruan aldatu delako guraso bakar batekiko daukagun ikuspegia, ez? Lertxundik ere aipatu du gainetik estigma ez dela hain handia gaur egun, eta igual onartuagoa dela dagoelako gizartean guraso bakar bat duten familia eredu horiek, eta ez familia eredu ohikoak edo tradizional hoietaz aparte, eta aukera normal bat dela guraso bakar bateko familiak baita ere, eta horregatik zehazki beharrezkoa da eta logikoa da hauei laguntzak ematea, ez? Familia, 3 seme-alaba baino gehiagoko familiai bezala.
Martxelo? Bai, lehen behar bada presio sozial bat zegoen, handiagoa, hori ez, bikote bat izateko behar hori, aur bat izateko, ez bain behar bada, hori ez da horrela, eta ni uste honekatan ere behar bada, emakumeen empoderamendua ere badagola, ez orain emakume askok erabakitzen dute, naiz eta bikoterik ez izan, aur bat izateko autua egiten dutela, ez, eta zentzu horretan, ni uste hori ere, aurrerapena dala, ez, beraz, esan bezala, ni uste hori gure artean daukagun errealitate bat da, eta ni uste, nahiko normalizatua ere, handi batean, ni uste guztiok ezagutzen dugula gure ingurunean horrelako familia ereduak, eta, ni uste, esan bezala, edo zeta normalagoa eta gero zeta goikoa den errealitate bada. Errealitate hau ere aipatu ostean, bete-betean ere murgilduko gera, atzo Santos Zerdanek Espainiar Estatuko Senatuan egin zuen agerraldiaz, esan zuen, bertan ez zuela inongo zerikusirik Serbinabarrekin, eta esan zuen baita ere, inkisizioaren garaiko jazarpena jasan zuela. Itxaso Leon. Zerdan bakarrik iritsi da Clara Campoamor senatuko aretora apirilaren 30ean egin zuen agerraldian ez bezala. Maria Caballero UPNeko bozeramaileak gogorarazi dionez. Hark abiatu du galdeketa. Y usted está aquí de entrada porque tiene que dar muchas explicaciones. Y usted ha venido hoy aquí solo. Le han dejado también sus compañeros, a esos que dice que les ayudó a llegar al gobierno. Hoy parece ser que ya nadie le da apoyo. Pero mejor en solo que caso, mal acompañado, no se preocupe. Mejor solo que mal acompañado. Pues eso. PSOEko antolakuntza idazkari ohiak hartu du hitza eta gaizki lagunduta baino bakarrik hobe dagoela eta ez duela inoren babesik behar esan dio. Caballeroren lehen galderatik abiatuta Zerdan kexu agertu da diputatu bat zuzenean jazartzen ari direlako eta jazarpen hori inkisizioaren berezkoa dela esan du. Gaineratu du inorrez dela egiaren bilaari ez hemen ez kongresuan errepikatzen den kontakizun bat eraiki dutela. Nadie está buscando la verdad, señoría, ni aquí ni en el Congreso. Al contrario, ustedes han construido un relato que se repite y se repite, aunque uno ya está acostumbrado a escucharlo. Como que soy socio de la empresa Servinabar, algo que es absolutamente falso. Han elevado a certeza una hipótesis policial sin ningún tipo de prueba. Horri dagokionez bereziki kategorikoa izan da Servinabarretik aldentzerakoan zehazki ziurtatu du ez dela enpresa horretako bazkide, faltsua dela, eta inolako frogarik gabeko hipotesi polizialtzat jo du. Are gehiago, zalantzan jarri du bere aurkako akusazioen oinarri diren audioen benetakotasuna, pixkanaka frogatzen ari baita esan du faltsuak direla. Gaineratu duenez, Guardia Zibilaren perituek ezin dute audioen benetakotasuna bermatu eta Caballerori dei egin dio audioiek manipulatu diren ikertzeko. Ildo horretan salatu du bere errugabetasun presuntzioari eraso egin zaiola. Horiek atzokoaren laburpenak irakurri dezakegu baitare gaur garagunkarian Zerdanek esan duela dena badatorrela zehazki soberanistekin izan duena akordioaren ostean, ez dakit, zer diozue baieztapen honi buruz, Martxelo? Ni uste talde batetikan ikusten ari garela PSOEren barneko jarduerak ez direla eredugarriak, ez? Eta kontuan izan behar dugu, historikoki PSNek badaukala edo PSOEk badaukala historia ilun bat zentzu horretan, ez? Eta Nafarroaren kasuan, Urralburu eta Otanoren kasuak ditugu hor mai gainean, ez? Eta horrelako trikimailuak eta obra publikoak eskuratzeko azpijokoak eta ni uste horiek ez dakit egon baldiren, baina behintzat mai gainean jarri dira eta ni uste horri ere heldu behar zaiola eta horrelako prozedurak zuzendu behar direla eta horrelakoak egin dituztenak zigortu handi batean, ez? Hau esan da, nik ere uste hemen badugula ere eskubiaren estrategia bat gobernuak igatzeko, ez? Eta zentzu horretan, nabarmentzekoa dela ere, guzti hau, zurrunbilo mediatiko guzti hau, Guardia Zibilaren txostenetan oinarritzen dela. Eta azkenean, Guardia Zibila beti ere badauka bere papera estatuaren zaintzapean, edo estatu sakonaren zaintzapean, ez? Eta zaintzan. Eta zentzu horretan, ni uste, askotan eta Euskal Herrian oso ondo ezagutzen ditugu, Guardia Zibilak egindako txostenak erabiltzen direla, balizko prozedura judizialak eraikitzeko, eta azken jenean jendea arrazoi politikon batik
zigortzeko, ez epaitegietan. Ez dut esango hau horrela danik, edo baina ni uste elementu hau ere kontuan izan behar dugula, ez? Eta, bueno, Zerdarek berak ere aipatu zuen atzo, eta beste behin baino gehiagotan ere aipatu izan du, Estatuan eta Nafarroan aldaketa politikoa bultzatzeagatik kokatzen dela egoera honetan, ez? Eta eskubiaren manipulazio bat dagola guzti honen atzean. Behar bada hori, ez dakit, gehiegi esatea izango litzateke, baina uste ere guzti honen inguruan berriak heltzen direnean, elementu horiek ere kontuan izatea, uste ez dagoela sobera. Alaia? Bai, ikusten da, Santos Terradenek atzo senatuan egindako adierazpen horietan ikusten da bere jarrera nolabait zorrotza dela, ez? Honen aurka, jazarpena inkisizioaren berezkoa dela esanez, eta nabarmenduz hori poliziaren argudioak edo poliziak esandakoari legitimotasuna ematen ari zaiola. Ez dakit, ezkerrarekin egindakoagatik ote den guzti hau, baina bai Martzelok esan duen bezala, eskuinak badauka eragin handia, edo izaten ari da du eragin handia, honek behintzat, edabideetan izaten ari duen eraginan ez, garrantzian ez, eta bai, badago horren komponente bat, baina ez dakit guztiz horregatik ote den edo ez. Horrune deigarri ere izan zen, Alfonso PSOeko senatariarekin aipatu ziolako, ea ote zuen eskatzekotan eskatuko ziola horre eskakizun etiko bat, eta honek erantzun zion ea horrek bere buruari galdetu beharra ziola. Zakit, anekdota edo behintzat une laburra izan zen, honei buruz ere ezakit, kazetari bezala pentsa daitekena da, hori aurpegiratu baldin badio, zerbaitengatik ere izango dela, Martxelo? Bai, eta Pepeko Ana Beltranekin ere izan zuen olako tirabira bat, ez? Ana Beltranek ere, ogasunarekin ere arazoak izan zituen Nafarroan parlamentaria zenean, eta, behar bada, Santos Terran bezalako pertsona batek PSOEren antolakuntza idazkaria izandakoak, azken finean alderdiaren barne prozedura guztiak ezagutzen ditu, eta gauza honak eta gauza txarrak, ez, eta alderdi guztietan suposatzen dut. Publikora ateratzeko hainbat jarduera ere izango dituztela, ez, eta Santos Terdanek suposatzen da guzti hori badakila, ez, eta behar bada txostenak eta barra izango ditu, eta zentzu horretan, azkenean ustez alderdiarekin haserra ikusten zaiola, aztertu dutelako, eta azkenean atzo ere esan zuen, bakarrikan agertu zala senatura inolako laguntzari gabe, eta horretan ustez ere, pixka bat ere haserraldia dagola, eta gero bere karakterra ere ezagututa, ustez, haserraldiak ere dituen pertsona dala, ez, eta zentzu horretan informazioa izan da, eta haserraldiak izan da, azkenean behar bada koktelera sartuta guzti hori, asketa arriskutsua izan daiteke, PSOErentzako, ez, azkenean urtetan eta urtetan, esan betzala, jarduera ilunak nolakoak izan dira, negoziazioak nola izan dira, besteko soldatak eta nola pagatzen ziren azpitikan eta guzti horren jakitun da Santos Terdan, ez, eta egungo PSOEko agintariak behar bada, ezakit keskatutak egon daitezken, baina egia esan botazuena bota ondoren Gil erabat isilik geratu zala, eta zentzu horretan askorentzako badirudi, mehatxua etza ere erabili izan dute hainbat komunikabidek, behar bada ikusi beharko da, baina ziurrenik Abalosek eta Koldo Gartziak ere bota dituzte olako kaka ugari bota dute mai gainean kartzelera joan direnean,
Santos Zara zentzurretan diskretoago izan da, baina behar bada ni uste, informazio asko izan dezakela eta batzuk urduri jartzeko informazioa ere. Alaia? Bai, argi dago PSOEren barruan ere bai, kontu guzti hauekin, hori, Martxelak aipatu duen haserre hori, ez? Alderdiaren barruko desadostasun horiek, beste, ez dakit, beste toki batera iritsi dira, eta orain, haserre, agerikoak diren haserretan bihurtu dira, eta ez dakit nola aterako diren hortik, eta nolako eragina izango duen baita ere eskuinak horretan, mesede egingo ote dion, baina argi dago horretan argitu beharreko zerbait dagoela, eta hortik ateratzeko modu bat aurkitu beharko dutela. Aurrera egingo dugu eta aipatuko dugu Donostian zehazki udaltzaingoa 2025 urtean hasiko dela taser pistolak erabiltzen. Donostiako gobernu batzordeak onartu du neurria eta hain zuzen mota honetako 5 arma izango dituzte udaltzainek eta 5 agente trebatuko dituzte arma hauek erabiltzeko, txanda bakoitzeko bat. Datorren urtetik aurrera Donostiako udaltzaingoak 5 taser pistola izango ditu, taser pistola bat izango dute txanda bakoitzeko, eta erakundeak ohartarazi duenez 5 agente formakuntza jasotzen ari dira jada horiek erabiltzeko. Honi buruz hitz egingo dugu, Martxelo eta Araia, jakin nahi dut, nola ikusten duzuen, ze armen kontuak beti eragiten du polemika, Araia? Bai, niri, harrigarria iruditzen zaite erabaki hau, eta gainera, ez dakit zenbat udaltzain egongo diren Donostian, baina bakarrik 5 agente honetan entrenatzea edo honetarako prestatzea, ez dakit eraginkorra izango ote den lortu nahi duten ari dira, ez? Hori alde batetik, eta bestetik, zutenean ez dut ulertzen zertarako nahi duten taser pistolak erabiltzea, azkenean, zuke patu zu, ez? Beste arma bat da, eta gero ikusi beharko da, egoki erabiltzen diren, ala ez, eta, formakuntza hori eman da ere, behar denean erabiltzen ote duten, edo era ez egokian erabiltzen duten, baina, ala ere ez dut ulertzen zergaitik hartu duten erabaki hau, eta zer nolako eragina izango duen 5 agentek bakarrik erabiltzen jakitea. Martxelo? Bai, foruzaingoak ere erabiltzen ditu horrelako taser pistolak, eta azkenean ezakit ni uste, gai hau kokatu beharko genukela, azken aldian, segurtasun faltaren inguruan ematen ari den, debatea baino, hainbat eragilek segurtasun falta ugari dagola, nabarmentzen duten hildotikan azkenean, ez? Azkenean eskuin muturratikan abiatutako mezu bat izan zen, hasieran, geroz eta segurtasun gutxiago zegoela gure kaleetan, eta azkenean, zoritxarrez ni uste, beste alderdi batzuk ere mezu hori bereganatu dutela, ez azken finean, eta ni uste Donostia, prozesu horren eredu garbia dela, ez? Baina, beste hiri batzuetan ere ni uste ere ematen dela, ez? Azken finean ere, askotan ere, horrelako prozesua etorkinak edo kolektibo zehatz bat kriminalizatzeko erabiltzen dela, eta azkenean ni uste ere hori behar dela kezkagarria. Nik egia esan, ez dakit, baina ez dut uste Donostia bezalako hiri batean horrelako pistolak erabiltzeko beharrak dagonik udaltzaingoaren partetik. Baina, azkenean, esan bezala, ni uste geroz eta polizia segurtasuna bermatzeko behar hori geroz eta agerian dela, eta agerian dela alderdi batzuen partetik, eta azkenean ni uste hor kokatuko nula erabaki honen arrazoi nagusia, behar bada operatibo polizialki ere ez da ineraginkorra izango, baina ni uste azken finean ere, segurtasun ezaren
diskurtsoaren barruan kokatuko nuke erabakia. Horre, baitare atzo bertan izan zen Bingen Zupiria Bizkaia irratian, eta hor bertan hitz egin zuen ertzaintzaren bueltako interbentzioez, edota gauzatu ziren mobilizazioez, zehazki asteburu honetan Bilbon egin den mobilizazioaz galdetu zioten, non bertako tranbiaren aurrean pertsona batzuk etzan ziren, eta azkenean ertzaintzak pertsona bat atxilotua eraman zuen, eta horre esan zuen, alako joazuerak daudenean, edabide batzuetan, horre oldartu terminoa erabiltzen dela. Eta ez dakit indirekta edo direkta den, baina egia da, guk oldartu terminoa erabiltzen dugu gurean, eta jakineko nuke, ea nola ikusten duzen aipamen hau edo Zupiriak aipatu zen elementu hau. Martxelo? Bai, ez dakit, eske poliziaren oldarraldi bat agonean gauz hori azaltzeko hitz egokiena oldarraldia egon dela, izango litzateke, ez? Orduan bideo hori ikusita, ni uste ertzaintzaren jarduera neurriz kanpokoa dela, argi eta garbi ikusten dela, ez? Eta hori kontatzea, orain komunikabideen arazoa izango litzateke. Ni egia esan, egun aste honetan tokatu zain Nafarroko Parlamentuan Iridia elkarteko kideak joan ziren, eta atzo ere Gasteizko Parlamentuan izan ziren, eta azkenean nabarmendu zuten polizien jardueraren kontrola egiteko gune independenteak beharrezkoak direla. Nafarroaren kasuan polizien legeak 2018an ezartzen zuen aukera bada, baina oraindik ere ez da garatu, eta hori salatu zuten, eta atzo Gasteizen ere bitxia da, eta niri bitxia egin zitzaidan, eaen badago poliziaren kontrola egiteko batzorde bat. Baina egia esan ez da eraginkorra, azken finean ere, segurtasun kontseilariaren eskutik dagolako eta poliziaren strukturen barnean kokatzen dalako, ez? Eta niri adibidez, bitxia egiten zitzaidan zentzu horretan, azken aldean baditugu ertzaintzaren inguruko ertzaintzaren jardueraren inguruko kexa ugari, anoetan gertatutakoa, Errekalden gertatutakoa, azken aldian hori ez, tranbiarekin gertatutakoa, behin eta berriz azaltzen dira poliziaren jardueraren kontrako kritikak edo salaketak, eta horrelako tresna bat izan da, ez da erabili askotan, ez? Edo ez da erabili, bintzandik ez dut ezagutzen organo horren inolako adierazpenik, ez? Eta bitxia egiten zait, horrelako tresna bat izan da, zergatik ez da erabiltzen, ez? Zubiriaren edo ertzaintzaren estrategia da, beti ere beste guztien errua dela, eta azkenean ertzaintza pixkat egoera horren biktima izango litzateke, baina uste horren ertzaintzaren kasuan zehazki izugarrizko arazoa dagoela, eta behin eta berriz errepikatzen direla horrelako salaketak, eta horrelako erakunde bat edo organo bat izan da ez erabiltzea, niri bitxia egiten zait. Araia? Bai, oldarraldia hitza erabiltzearen inguruan, nik uste dut oldarraldi bat, egitate objektibo bat dela, ez? Eta 2025an gaude, eta dena grabatuta geratzen da gaur egun, ez? Ez dakite, segurtasun kameratan bada, edo jendeak, mugikorratera eta grabatzen duelako. Beraz, hori ikusten da, eta oldarraldi bat dagoenean, ikusten da, eta badago, eta bitxe iruditzen zaite zentzu honetan, Zupiriak edabide ekartzen duten erabaki hauek, eta joera hauek kritikatzea, hain zuzen, segurtasunari buruz dagoen kezka hain edatu hori, nik uste dut benetako kezka baino edabideetan sortutako kezka bat dela, eta eskuinak sortutako kezka bat dela, eta azkenean, edabideetan ikusten badugu egunero segurtasun bat arazo bat dagoela, esaten dutela, zuzenean, ez bakarrik zerbait gertatu ote den ala ez, eta segurtasun bat arazo bat daukagula ikusten badugu, gizartean orokorrean hori izango da ideia, ez? Eta hori izango da jendeak uste duena. Beraz, kuriosa iruditzen zait, Zupiriak edabideen hildoa edo edabideek erabiltzen ez duten hitzak kritikatzea, baina aldi berean,
edabidek badaukate baita ere, honetan segurtasunari buruzko kezka horretan paper oso garrantzitsu bat. Ba, hementxen utziko dugu, gaurkoz analisi maila, Alaia Sierra eta Martxelo Diaz, mila esker goizonetan gurean izateatik, eta gaurkoa Gabon giroan agurtuko dugu, izan ere, hurrengoa heldu den urtean izango delako, 2026an, eskerrik asko. Ondo izan, hurren arte. Ondo izan, agur. It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Take a look at the 5 and 10. It's glistening once again with candy canes and silver lanes that glow. It's beginning to look a lot like Christmas. Toys in every store. But the prettiest sight to see is the holly that will be on your own front door. A pair of hop-along boots and a pistol that shoots is the wish of Barney and Ben. Dolls that'll talk and will go for a walk is the hope of Janice and Jen. And Mom and Dad can hardly wait for school to start again. It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. There's a tree in the Grand Hotel, one in the park as well. It's the sturdy kind that doesn't mind the snow. It's beginning to look a lot like Christmas. Soon the bells will start, and the thing that'll make them ring is the carol that you sing right within your heart. It's beginning to look a lot like Christmas. Toys in every store. But the prettiest sight to see is the holly that will be on your own front door. Sure, it's Christmas once Informazioaren aria, naiz irratian. Axeri dantza, herri baten herritu ikusentzunezko dokumentala estreinatuko da, heldu den abenduaren 20an, goizeko 11etan, Bastero kulturgunean, aduna eta Andoaingo axeri dantza ditu ardatz, tradizio bat berreskuratzeak eta gaur egungo testu ingurura ekartzera dituen erronkak erakutsiz. Tokikoen espazio eskainiko digu proiektua hobeto ezagutzeko, Aitor Arrutirekin izan gara. Abenduaren 20an goizeko 11etan Bastero kulturgunean dokumental baten aurkezpena izango da axeri dantza herri baten herritua. Lan honek aduna eta Andoaingo axeri dantza ditu ardatz iraganeko oihartzunak eta etorkizuneko ahotsak uztartuz. Tradizio bat berreskuratzeak eta gaur egungo testu ingurura ekartzeak dituen erronkak erakusten dituen ikusentzunezko bidaia da eta horren guztiaren atzean Aitor Arruti zuzendaria dago. Aitor Arruti, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, uste dut galdetu behar dizu dara, nondik sortu zen dokumentala egiteko ideia hau? Ideia axeri dantzako talde eragiletik abiatu zen, beraiek ja orain dela 3 urte aurre ikusten zuten aurten 2025an 50 urte betiko zirela axeri dantza berreskuratu zenetik, eta beste urte hurren bat ere bada aurten dela 25 urte direla
emakumeak parte hartzen hasi zirenetik. Eta orduan, pixkat, urte hurren horiek aitzaki hartuta, hasi ziren pixkatariak guitzen, eta ja pixkat prestatzen, dokumentala grabatzen hasteko, eta urtengo urte hurrenera, ja dokumentala amaitu batekin iristeko. Eta zuri adibidez zerk piztu zizun Axeri dantzaren inguruan historia hau kontatzeko gogoa? Ia da, hasieran hartu nula pixkat, aukera bat bezala, gaia alde batera utziz, azkenean dokumental bat egiteko aukera edo pentsa proposamena ez da egunero jasotzen, eta oraindik eta gutxiago, herrian hain garrantzitsua dan, edo bezala jenteentzako hainbeste esan nahi duen gai baten inguruan. Nolabait pixkat ja kateak irikita topatzen dituzu, gaiazuk norberak aurkitzen duenean, inbardik aketalan hori, eta pixkat, elkarrezketatu nahi dituen pertsonaian konfiantza hori irabazi, eta kasu honetan alderantziz izan zen, pixkat bera egerturatu zean nigana, eta egia da beraekin bildu, eta ikusi nunean zenbat historia zeuzkaten kontatzeko, zenbat ze pasioz kontatzen zuten azken urtetako ibilbidea, nolabait sugar hori pasazidatela, eta kutsatu ninduten, eta salto egin un piztinara, eta gaur daño. Entzule askok agian ez dute ondo ezagutzen Axeri dantza, ez dakit azaldu halko zenuken zer den Axeri dantza eta zer garrantzi duen kasu honetan adunetan Andoaingo herriarentzat? Axeri dantza da Andoainen kainaren 24ean eguerdeko 12etan egiten den dantza bat, eta adunan egiten da abuztuaren 15ean. Eta esan daiteke, Andoainen behintzat San Juanetan, daukala toki, zentral bat, izango da jendegin biltzen duen ekitaldeetako bat, festa guztietan, eta pixkat iman moduko bat, ez? Dene badakite, 12etan kanpaia jotzen egun hortan, herrian herri guztia bertan eragerturatuko dela, eta dantzarentzako da itzaki bat pixkat herrikideekin egun hori pasatzeko, baina baita ikusleentzako ere, ze badakite plazara iritsi, eta gaur egun gutxitan gertatzen da, ez, denak WhatsAppekin eta dena planifikatuta daukagu, eta aurrez hitz egin da gerturatzen gara puntu konkretuetara, edo zitetara, eta hor, bakigu urtean behin gertatzen den herritu bat, eta jende asko badu ohitura urtero gerturatzeko. Eta adunan, berdina. Aipatzen da dokumentalan iraganeko testigantzak eta gaur egungo ahotsak elkartzen direla, zergatik zen garrantzitsua zuretzat bi ikuspegi horiek uztartzea? Azkenean 50 urte dira, eta 50 urte horretan mundua eta gizartea asko aldatu da. Orduan, eta Axeri dantza lagin bezala hartzen badugu, aldaketa guztiek ere bertan ikus daitezke. Eta aldi berean, Axeri dantza gaur egun dena izateko, belaunaldi desberdinak eta pertsona desberdinak izan duten garrantzia ere, mai gainean jarri nahi. Azkenean, historia horren alditik kontatzen dugu, eta normala da, edo bentsat nik ala bizitu dut, horrenetik gertuen dauden testimonioak pixu gehiago hartzen dute lako, ez da? Gertutasun temporalagatikan eta dinkontuen gatik ere bai, nire handikan gertuago daudenak, ez dakit, gertuago somatzen ditut, baina argi dago, horrein dela 50 urte, dantza honekiko interesa erakutsi zuten haiengatik ez balitz, ohitura hau desagertuta legokela. Orduan oso garrantzitsua ditu zait, denek tokia eukitzea dokumental honetan, eta pixka posterrean ere bai hori saiatu gehi irudikatzen, ez? Azkenean da dantzone badu dorre moduko bat usatzen den momentua, eta dorre horretan collage teknika erabiliz, nahaztu ditugu azken 50 urtetako argazki desberdinak, iragana eta orainarekin Axeri dantza gaur egun dena osatuz. Aipatzen duzu ere erritua dantza eta hizkuntza eskutik doazela askotan. Zure ustez zein paper jokatzen du Axeri dantzak kasu honetan Aduna eta Andoain herri identitatearen transmisioan? Nik uste dela herria egiteko puntu komun bat, eta normalan bezala herritarrek badituzte beren desberdintasunak, askotan multzoka bai ideologiagatik, bai hizkuntzagatik, bai jatorregatikan multzokatzen gara, eta uste pixkat muga horiek diluitu iten direla egun horretan. Irudietan argi ikusten da, irrifarra da nagusi maingurua, esan barra hori bai,
dantza bat den arren, goiz-goizetik hasten dela dantza honen inguruko, berritua. Goizeko bederatzietan elkartzen dira frontoian erropak jartzeko, elkarri laguntzen dute erropak jartzen zapia buruan jarri, ensaio txiki batzuk ere egite dituzte, eta ondoren kale jiran, amaiketakoa egitera jaisten dira herriko taberna batera. Amaiketakoan, musikaz girotzen da, dultzaina, kantua kantatzen dira elkarrekin, eta bia pixkanaka itzultzen dira plazaruntz, eta hor dantzari hasiera ematen zaio 12etan. Beraz, bada pixkat, kohesio hori bultzatzeko, aitzakia bat, eta igual bultzatzeko baino gehiago, naturalki gertatzen da. Nik uste dut, jendeak hori buruan duela gerturatzen da, bai beren lagunekin elkartzeko, baina baita ere urtean zer harreman gehiegi ez daukan jendea ere badaki hor topatuko dela, eta jendeak oso ondo pasatzen du. Zure kasuan, zuzendari modura zein izan da zailena prozesu honetan, eta zer izan da gehien aberastu zaituena pertsonalki? Gehien kostatu zaidana izan da sintesi lana agian. Guztira 30 elkarrizketetan gore egin ditut. Naiz gai izan mugan jartzeko zergatik, igual andoaindarra naizenez, eta elkarrizketatu ditudan jende gehienak ezagutzen ditudanez, pixkat arduraz jokatu dut, ze egia da olako dokumentalak ez dira askotan egiten, azkenen bale gehiagir ditugu euki, eta esan pozik gaude maitzarekin, baino lako dokumentalak ez dira urtero egiten, orduan, behin egingo eta keston bildurran nun, norbait kanpoan uzten ari oten nintzen, historia aliketa modu horikatuenean kontatzen ari oten nintzen. Piskat, ondore jasoko dutan feedback hori buruan eukita, ezta? Ea denak aseko ditudan. Eta seguna ez dut guztiak aseko, baina alegin handi bat egin etorten, eta uste horrek ere, buruko minasko eman dizkidala, ez? Horretik esan bezala elkarrezketat ditut 30 pertsonatik gora, 50 ordu material nituen grabatuak, eta guzti hori 55 minututara eramatea erritmo egoki batekin, baina informazio garrantzitsua kanpoan utzi gabe, hori izan da pixkate lan gogorrena bai. Eta kasu honetan gehien aberastu zaituena pertsonalki? Gehien aberastu nauna pertsonalki oal izan da, herriarekin, kurioso da ez, esaten ari naiz dantzak badaukala funtzio hori igual, herri guztia batzen du egun batean, nola baiten negan ere efektu hori eukidu. Zenik, sortzi bat urte manditu natzarrian bizitzen, eta nola baita horrek distantzia sortzen dizu herriarekiko, ez da, lehen agian naturalki kaso ite zenioen jendearekin, harremana galtzen ez du, pixkat, eukitut momentuan, ez dakit diakale gaitera, eta zen egin behar diot kaso, zenekin ez ezaguna, eta uste izan dela moduat berriro pixkat andoa indar sentitzeko, eta dokumentala honek pixkat eman dit arrankea, berriro nire tokia aurkitzeko herrian, nola baita. Abenduaren 20an aurkeztuko duzuela Nabastero kulturgunean, zer aurkituko du bertaratzen denak eta nolakoa izango da hitzordua? Egia esan, antolatu dute oso programa polita, ze uste, txalapartak eta adarraz ingautela deia herritarrei, 11 laurten gutxitan edo, hasiko dira pixkat zarata sortzen, 11etan Bastero kulturetxera sartuko gara guztiok, eta bertan ordu betez pantalla izango da gure zutondoa. Zaiatu nahi pieza sortzen historia kontatzen dena, baina emozioak ere hor daude, azkenean horrek bultzatzen dula jendea, horrek bultzatu zituen Lizarmakil dantza taldeko kideak hasi dantza berreskuratzeko, horrek bultzatu zituen plaza hartu nahi izatuten lehen emakumeak 2000 urtean, eta horrek bultzatzen ditu orain gaur egun belaunaldi berriak dantza eta ohitura honetara gerturatzeko. Orduan, musika ere hor dago, orduan pixkat, nik uste horreka polita aurkitu dugula, informazioa eta emozioak eta irudi soiak uztartuz. Eta horren ondoren gaztain jate bat egongo da, erromeri pixkat egongo da, eta ospakizun eguna izango da guretzat.
Gogoratuko diego entzulei, abenduaren 21 Bastero Kulturetxean Anxeri dantza herri baten herritua, herri baten memoria eta etorkizuna dantzan jartzen diten dokumentala bertan izango dutela. Eta Aitor Arruti, eskerrik asko gurekin izateagatik gaurkoan eta dokumental honen atzean dagoen lana, entzulei ikustaraztea. Mi esker zuei, ahotsa ematetik eta horren arte. Goizeko 10 dira, Bizkaibusek Gipuzkoako mugi txartela onartuko du, ordainketa bide baliodun gisa, bere sare osoan gaurtik aurrera Bizkaiko Foru Aldundiko iturria jakinarazi dutenez. Itxaso Leon, egunon? Egunon entzuleok, neurri horrekin Bizkaiko garraio publikoaren interoperabilitate prozesua amaitutzat jotzen da. Euskal Autonomia Erkidegoko erabiltzailei Bizkaian barrena beren ohiko txartelarekin bidaiatzeko aukera emanez. Ordainketa sistema integratu eta homogeneo baten bidez. Foru erakundearen arabera aurrerapen horrek urrats erabakigarria dakar Bizkaian erabat konektatutako garraio publikoaren sistema baterantz lurraldeko eso indartuz eta erabiltzaileen esperientzia hobetuz beren ohiko txartela berme berberekin erabili ahal izango dutelako operadore desberdinetan. Gainera erabakia beste mugarri bat da Euskal Autonomia Erkidegoko edozein lurraldetako garraio txartel baten titular den edozein herritarrek Bizkaiko edozein garraio bidetan bere txartelarekin ordaindu ahal izatea helburu duen bidean jatorrizko lurraldeari dagokiona ez izan arren. Eta asteburura begira aipatuko dugu Ibaitik itsasora lemapean makean azaroan antolatu zuen egunaren gehigarriz, abenduaren 20an larunbatarekin Palestinari elkartasun uholdea adierazteko xedez mobilizazioa deitu duela Baionan iparraldea Palestinarekin kolektiboak. Larunbat goizeko 11etan abiatuko da mobilizazioa, iragan azaroaren 15koaren ondotik Ibaitik itsasora Palestina libre izatearen aldeko aldarria zabaltzen segitzeko asmoa erakutsiko du kolektiboak Lapurdiko hiriburuan. Aste honetan bertan lehenik Bilbon eta ondotik Donostian kafe enpresari Israelekin dituen kontratuak bertan bera ustea galdetzeko ekintza bina egin dituzte Palestinaren aldeko ekintzaileek eta zentzu horretan mobilizazioaren deitzaileek gogorarazi dutenez BDZ-ak salatu izan ditu Carrefour, Zara edo Coca-Cola bezalako markak. Era berean aipatu dute Ipar Euskal Herrian ere badirela genozidioan Israelekin elkarlanean aritzen diren enpresak eta hala enpresek baliatzen duten armagintzako ekonomia genozida salatu dute kolektiboko kideek. Zehazki, hoietako 3 aipatuz, lauak, Safran eta Dasolt. Erresistentzia palestinarrarekiko elkartasunarekin segitzeko garrantzitsua dela Israelgo apartheid eta genozidioa babesten duten enpresen boikota indartzea berretsi du kolektiboak, kontsumismo garai honetan Palestinaren alde Baionako karrikak hartzeko deia luzatuz. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Trafikoari dagokionez badu aipamen berezi bat goiz honetan. 3 pertsona zauritu dira ostegun goiz honetan Bizkaia 6-7 errepidean Erandio parean izan den istripu batean. 3 ibilgailuk eta autobus batek talka egin dute segurtasun sailak jakitera eman duenez. Ez beharra goizeko 8:10 gutxi aldera gertatu da eta ezkerreko eta erdiko erreiak itxi behar izan dituzte, ondorioz 3 kilometroko autoilarak sortu dira. Hori bai esan behar dugu dagoeneko ireki dituztela errei horiek eta autopilaketak arindu direla, antza denez autoetan zihoazenak dira zaurituak, arin zauritu dira dena den eta iturriek ez dute oraingoz argitu autobuseko bidaiarien artean zauriturik aldagoen. Eta honekin batera arreta eskatuko dugu ere AP8ko 0. kilometroan Irunen eta Baionarako bidean kamioien zirkulazioa arautzeko neurri bereziak ezarri dituztelako. Hauek jasota eguraldiaren informazioare entzuteragoaz Ikeri Barluzarekin. Eguraldi lasaia nagusituko zaigu naiz eta egunaren amaieran aldaketa batzuk izango diren. Goizean behe-lainoa agertuko da hego isurialdeko hainbat txokota, baina bereziki Araba eta Nafarroa hegoaldean, eta bertan gainera iraunkor xamarra izango da, naiz eta goizean zehar pixkanaka jasotzera egingo duen. Gainantzean goi mailako hodei finak ikusiko dira zerua, baina giroa ederra izango da. Arratsaldeko lehen orduetan lurralde osoan erdi eta goi mailako hodei batzuk ostarte zabalekin tartekatuko dira eta oso eguraldi polita izango da. Baina arratsalde erditik aurrera mendebaldetik barrena erdi mailako hodeiak ugarituko dira, azken orduetan zeru esteliko da eta gau partean jada Bizkaia eta Araba mendebaldean zaparradatxoren bat edo beste ere izango da. Hego-haizeak protagonismoa irabaziko du, zakar edo oso zakar joko baitu, bereziki kostaldean eta lurraldearen ekialdean, hau da Gipuzkoa ekialdean, Nafarroa ipar partean eta iparralden. Temperatura minimoek eta maksimoek gora egingo dute, minimoak 5 eta 12 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak
Kantauriar isurialdean 13 eta 17 gradu bitartean, eta hego isurian 9 eta 14 gradu bitartean, temperatura freskonak ohiko den bezala, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz, kostaldean. Ba, guzti hauekin adituko gara, eskerrik asko Iraia. Eskerrik asko Itxaso barkatu. Eskerrik asko Pegi, aio. Aio, eta Jon aurretik ere agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak egunon. Egunon, Mikel. Aio, Josepe. Egunon, Pelli. Egunon. Hemen txegabiltza, ja, azken energien umorearekin badakizu. Ez dela umore honena izaten, baina besterik ez dela geratzen. Bai. Batzuetan farrain berdan egarrez egitarren. Hori da. Jakin nahi dugu, nolako kontuak aipatuko dituzue gaurkoan? Bueno, hementxe gara, atzoko Gernikakoaren ajearekin estudiera bueltan, eta lehenik eta behin Ataun Ikerreko ordezkariak eta Jesus Aizpurua gurekin izango ditugu, Goiuri. Bueno, elkarteak hainbat ekimenetan diardu azken urteotan, eta beren jarduna ezagutuko du gehiago. Kontua da guk ospatu egin nahi dugula. Atzo ospatu genuen Astraren 20. urteurrena, eta gaur ospatuko dugu Ataun Ikerren 20. urteurrena baita. Beraz, guk festa nahi dugu, aitzaki hori da. Hori xeitzakia. Kepa Fernandez de la Rinoarekin ere hariko gara. Ez dakit tipo ezin interesgarriagoa, antropologoa, irakaslea, idazlea, eta, haren ari esker, Gladys Destal ere gehiago ezagutzen dugu Mikel Zabalza. Asko dira, egin dizkigun ekarpenak, eta gaur gurekin izango dugu, eguerdiko 11 aurrera, eta ondoren Ander Zubilegarekin hariko gara, gitarristan, musikaria, eta baitan musika eskola baten zuzendaria. 50 urte beteko ditu Isidro Larrañaga musika eskolak, eta arekin hitz egingo dugu musikaren iragan eta gaurkoaz, ospakizunerako ondu duten kantaz, ikasleekin nolabait ikaslek elkar jotzearen apostu horretan azken urteotan egin duten bideaz, eta besteen bat kontuetaz, eta hoekin ondo bidean, eguerdiko, mabitara helduko gara, Pelli. Adi ongo era, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eta gure partetik besterik ez, bauaz, ondo segia jo. Naiz irratia. Naiz irratian, bigarren kafea.